Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ze gauza hona dane, bibider astea, saio bat, hola pixkate disimulatuta. Arratsaldeon iraiako 22, gaur udara bukatu da, eta udazkena hasten da. Baina udara euki dugu orten? Bueno, batzuek beste batzu baino gehiago, Bueno, dena dela, gaur udazkenean sartuko gara. Lehen Maitenak aipatu du, udazkena poetikoa iruditzen zaiola. Ikaragarri gustatzen zain nahi udazkena. Ez dakit, nola ikusten dugunez, pixkanaka gauzak baretzen doazela, beste tempo batean bizigea, eta batez ere, ez dakit, argi berezi hau, erromantikoa da. Bai, eta jolastu gaitezke bat bi hiru erantzun berriro ora. Zenbat abestik aipatzen dute udazkena. Nik badakit bat, kentzazpiren ezer ez da betiko. Ojo! Udazken arratsaldetan iluntzen duenean Ostoak erortzen dira. Ze oroitzapenak dakartzan kantu honek. Bueno, benga, nik esango dut zera Benitoren udazken koloretan. Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz itsasoro taigana. Zuaiz biluziari. Maiten azu detxanda. Nik hor dago bat botako izu, eta hundita gainea Mikel Laboaren orduan. Upa! Eta udazken hartan, izen ugariko emakumea bihurtu intzenan. Kasiopea eta Polus, edo Isis and Pandora, eta beren izen hilea. Elemental, Mr. Watson. Elemental. Oso labo atar hasi ginen atzo, eta oso labo atar jarraitzen dugu gaur, Oiuri, zure txanda. Horrek 2 puntu balio ditu, Maitena? Nik hori. Xabi Solano eta Marenen euri artean. Udazken ilun baten egon euritsua azaroan gogoratzen du nola egon nintzen kalean zure esperoan lehen aldia izango baliz bezala eta ostoak jauzi ziren euri artean. Bueno, nahi bururatzen zait, adibidez, ez da egitezken Mikel Urdangarinen kantu askoak aipatzen dute udazkena. Udazkena deseratuan berdez jantzi zara zirikatzen. Bueno, edo Izaroren neguprenoa esaterako. Udazkena heltzeko beldurrari buruz hitz egin izan labarreretan Horrela gustu ematen du udarari agur esatea, Eta garbi dago naizela bakarra, udazkena hola bereziki ikutzen dira. Maika, hola jartzen bali magara oso poetiko aurkituko dugu, bai? Bueno, gustu handiz jarraituko genuke, abestiak aipatzen, baina ez ditu goitura galdu behar, efemeridi ere heldu beharko diogu, Maitena. Bai, nola etorri zarete gaur estudiora? Oh my god. Zeba? Gaur autorik gabeko eguna delako. Nola etorri zarete, autoz? Bai. Ai, ama, favore. Eskaba bisatu iten da, eta bintzat ez Ez dago bisatu beharrik. 2000 urtetik Europako batzordeak irailaren 22an autorik gabeko eguna ospatzen du.
ibilgailu motordunen erabilera arduratsuari buruz kontzientziatzeko da eta alternatiba ekologikoak sustatzeko jarduerak bultzatzen dira. Iruditzen zait hau zoragarri, batez ere ni bizikleta zibiltzen naizelako gora eta bera. Gurrunetik gatoz gaur, Ja, bueno, igual dio, Eta mikro berriak ekarri ditugu Bueno. gure kolaboratzaile hobeto entzuteko. Ja. Eta trastea genitun, eta tira. Aitzaki gutxio. Beste 2 puntu maiterantzako. Eskerrik asko, jalau, Una puntatzen. Zeratik, beste bi. Bizikleta zetorialako. Uste non guk mikro ekarritu lago. Zaten hemen ez denik loturak ikusten. Bueno, horrez gain, gaur mimoen nazioarteko eguna da. Mimoak, besarkadak, musutxuak, bestantxoak. Ez, a ber, mimoak, artistak, mimika baliatuz, ahozko hizkuntza erabili gabe alegia, antzeslanak egiten dituztenak, zorionak mimo guztiei, eta bigarren kafeko kideak sortedunak gara, eta artista asko ditugu inguruan, beraien artean oso mimotik urtetan aritu den, Mai Gorostiaga eta mezutxo hau bidali digu. Kaixo lagunok. Aste honetan mugikortasun astea da eta ni geldirik. Atzo nazioarteko Alzheimerren eguna eta ni ahaztuta. Ez da berriz gertatuko. Gaur nazioarteko mimoaren eguna da. Marcel Marceauren omenez, gaur ospatzen da nazioarteko mimo eguna. Beraz zuekin partekatu nahi dut nire besarkada handiena, irratitik ere egin dezakegu mimoa. Entzun. Konturatu zarete? Zenbat gauza kontatzen dira isiltasun une txiki batean. Bueno, ospatu ondo nazioarteko mimo eguna. Burura tortzen zait garai batean, Robin Williams aktoreak New Yorkeko Central Parkea joaten ziren mimo egitera. Txanpon batzuk irabazteko, bere arte dramatikoen ikasketak ordaintzeko. Beraz, gora gure mimoak. Gora gure mimosoak. Eta gora zu, Mai Gorostiaga, eta gora goian bego, Robin Williams, handia urare. Artistekin jarraituz, gaurko egunez, Andrea Bocelli tenore italiarra jaioz, Eiba. Bai, 72 urte betetzen ditu gaur, eta badakizuen bezala 100 sari irabazi ditu. 10 opera grabatu ditu eta romanza izeneko bere diska da historiako diskorik salduenetariko bat da. Celine Dionek behin esan zuen behataz. Jainkoak ahotsik badu, ziur Andrea Bocelliren ahotsa duela. Arrapazak? Entzun dezagun zeruko ahots hori. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te, adesso si li vivrò. Nahiko edo pixka gehiago nizu. Ai, ni negatik, gelditu guretzeko, hola, pixka gehiago. Vale. Su navi per mari che io lo so, non esistono più, con te io li vivrò. Venga, nahikoa zue. Vale, venga. Gaurko egunez, 1984an ni jaio nintzen urten. Oi, lotxaga bekeri bada hola botatzea, jakintzazula. Jarrezkoa zen? Bai. Claro. Goenkale baita estrenatu zuzan urte hortan. Beida, hori ondo. Barkatu, Goenkale estrenatu zan urten jaio zinen? Bai. Bueno, ez ditu kalkulo gata behar. Ez ditu 21 urte, bueno, ez dutzi. Baina jarraituko. Gehi. Bai, jarraitu. Bota. Vale, 1984an Friends telesaia estrenatu zen. NBC kateak asko zordio telesai horri, baina hasieratik arazo asko izan zituzten gidoilariekin. Seriaren lehen kapituluan Monika mutil batekin oheratzen da lehenengo zitan. Eta kateko zuzendariei onartezina iruditu zitzaien hori. Orduan, inkesketa bat egin zuten aukera hauekin. Zer iruditzen zaizu Monika? A. Emagaldua. B. Txerria. C. Lotxagabea. Eta D. Nerea ametxetako neska. D aukerak irabazizun, eta 10 urtez Monikaren ligeekin disfrutatu ahal izan genuen. Eiba. Nei egia esan asko gustatzen zait Friends, orduan Asensio jargoiazu zatitxon bat? Venga, hauzetan nahiko mitiko dala. Je m'appelle Claude. Je de cold blue. No! Okay, maybe if we just break it down.
Okay, let's try it one syllable at a time. Okay, so repeat after Venga, me. silaba bat momentuko, frantsesez. Je, Ma, ma, pel. pel. Great. Okay, faster. Je, ma, pel. Pel. Je m'appelle. Mi pupu! Ze honak ziren. Ba, bida, nik enekin, zera, Carlos Iturgaiz eta Jou Triviani eskola berekoak zirela, Iturgaizen azken ere guapo izan da, entzun. Konpotzeko gauza gure euskalditzearetan, egituretan, errepidetan, ez dakiz zer. Ez dakiz zer, batzu izan dute zubererra ote den, baina uste zubereroakoei. Bueno. Txin. Iturgaiz sindromea daukak. A ber, berriro saiatuko gea. Ai, ama. Konpotzeko gauza gure euskalditzearetan, Zubererarrei. Zubererei. Gauzak, oso ondo. Diru hori hartu nahi zuen, harrapatu nahi zuen esan zezen gobernuak, beste leku batetan gastatzeko... Zubererei? Aizu, bakoitza bere euskalkie dauke, naiz eta bea bakarrik ulertu. Gora, desberdintasuna eta aizu. Gora. Bueno, euskalki guztiak hobeto ulertzen ditugu, Iturgaizena baino. Baina, tira, Iturgaiz ere ulertu dugu, nik gauzat esango izuet. Piskat Iturgaizen aldere egin behar dut. Garai hartako pepen euskeraz beste asko getzuten egin gota, ez? Bueno, bida, guazen saioarekin jarritzea arren, ados, ondo hasi gaitezen. Bueno, udazkena gora eta udazkena bera, Iturgaiz gora, Iturgaiz bera, baina hasi gaitezen. Gaur Dona Pellaniz itzuliko da, eta emozioak adierazten erakutsiko digu. Gustatzen zaiten nahi gai hau. Eta zinemaldiarekin burubelarri gabiltz, eta orduan gaur gurean Koldo Almandoz edukiko dugu. Guk Quebrantos laburmetraia ikusi dugu eta asko daukagu komentatzeko. Joseba Beristain ere hemen izango dugu konposatzailea, musika eta zinemaren loturaz hitz egiteko. Eta nola ez, gure maitenak, Oiana Maritorenak eta Imanol González Gurrutxagak zinemaldia nola bizitzen ari diren kontatuko digute. Sekretutxoak. Ojo! Ez, aluzinau. Bueno, eta prestatu eztarri horiek gaur Marcos Esteban kantatzera datorreta politikan zen iraiak 22 ditu eta asteartea da. Kaferik ez dugu gaur, biharko konpondu behar dugu hau! Zuekin, Maitena Salinas. Kaixo, zer modu zeudete, Nik esan beharra daukez ze maite dudan. Ez, oraindik ez, beranduago. Ez aurreratu. Gogo pila ditut. Zuekin ere, Goiuri Ezeiza. Kaixo. Eta dagoeneko aipatu dugu esan hemen egongo zela, eta nola hemen badagoen, zuekin, Dona Pellaniz. Arratsaldeon. Bildondo mikrora, hor bezala ganantzia bizi gehiago emango dizugu. Arratsaldeon Pellaniz. Bai, arratsaldeon. Ondo. Eta hitz egiten ari zaizuena, Iñigo Asensio, bigarren kafea, martxan dugu gaur, bigarrena denboraldi berriak, 56. Konfinamendu erdian guztioni, hasiera eman genionetik. Arratsaldeko 4:14 minutu eta esan dugun bezala, gauza mordoa daukagu gaur kontatzeko eta zuekin elkarbanatzeko eta maite dutetan sartzeko, gauzat esango zen, nik pixkat gogoakin gehiatu naiz, gaur jarri dugun abesti batekin eta uste dut osorik entzuteko ere, Tartea duguna? Bueno, bintzat horatzean eukitzeko, ez da? Hemen daukagu oraindik gure sarrerako musika, oren, bai. Zer romantiko gauden. Pixkat pasteli gauden. Udazken arratsaldetan
iluntzen duenean. Ostoak erortzen dira. Venga, giro melankoliko honetan, oraindik eguzkia zeruan, zerua oskarbi, urdin, baina dagoeneko aritu gara gure frikikerietan argiaren temperaturari aldatzen ari dela, eguzkiak udazkenean eta batez ere neguan beste kolore bat duela. Tira, giro malenkoniatxu honetan, maite duten tarteari heldu behar diegu. Eta maitena, venga, orain bai, zure maite duta. Bale, nire maite dut, gauza asko maite ditut zorionez, baino maite dut kafea, kafesnea, basoan hartzea. Basoan? Bai, ze familiko itxura bada, orduan, eskatzeten bakoitzeko kafe bat, eta basokin eskatzen detenen, ne familia guztitaz naiz akordatzen, baino, etxen sentitzen naiz, hori da, eozin tokitan nahola. Arazo badaukau, Hemen ez dauke, zeratik? Saio honek bigarren kafe izena du, kultura kafeteroan murgilduta. Ni oso zeramika zalea naiz, eta ez bat ere kristal zalea, eta daukat, batetik, goiuri ez eiza, ez da giratzo kontatu genuen. Kafe zalea ez da, ez zaio kafea gustatzen. Sekretu bat zan. Hora nigo horretxo, kafesnea hartu beharrean kolaka hartzen duen hori. Laikoa da. Ez que laro gehieta malagoa jaiuza. Ez claro, igual. Lasai, eldugu azianean gustatuko zeizu. Vale. Eta maitenak kristalezko basoan hartzen du kafesnea. Non geratu da zeramika txiki eder hori, kafe hola, zentimetro parea duen ristreto kafe motx hori. Ez, ni kafea eman, netzako zerbait funtzionala da. Nei kantida emaiazuz behar izaten goizen hola espabila. Bordu nei holako katillu ez, baina basoka da kafesnea. Ai, que gente lleva mi carro, esatezen bat. Goiuri, zure gaurko maite duta? Bale, a ber, ni nola Friendsekin hasi naizen, eta oso serie zalena hon, gaur da iraiako 22, eta Lost, Perdidos, galduak, telesaieko abioia, iraiak 22 erorizan, eta horaz izan seria. Alegia, seria hasi ez, serie barruko data, alegia data intrahistorikoa edo. Serieko drama guztia hasi izan, eta trama iraiak 22. Egazkin horrek, indartsuena. Norbaitek gaur egazkin bat hartu behar balin badu, gogora dezala, Lost telesailean, kontuz. Lost tali izan zinen gero bai? Bai, ni izan azkeneko kapituloa bota zutenen 4 goizeko 5 jeiki izana, eta etzana jun eskola goiz hortan, kapituloa ikusteko zuzenen, bota zuten Estatu Batutan eta Euskadin batea, alde. Eta orduan nigatu nintzen etxen kapitulo ikusteko. Buah, txabal, hau ez da oso serioa. Hau ez da oso serioa. Bueno. Tira, maite dut sanogo bat behar dugu, eta dona peian iznietok ez dakit, dona arratxaldeon berriro. Ez dakit, maite dut seriosiago bat emateko moduan zera. Txiko diot Goiuriren Friends maite dut horri, maite dut eskutu horri, eta nik asko maite dut, asko, Phoeberen pertsonaia. Beraz, bere osotasunarekin geldituko naiz, gaurko maite dutan. Ze politia, ze pertsonai ederra. Bai, eta oso ondo antzestua gainera. Magia handikoa. Bai. Nire maite duta falta dela. Ui. Si pudiera prevenirte con... Zidazu epizkaz pentsatzen aztu intzai dela. Clasificarte como amenaza extranjera, disparar el fuego publicitario sobre tu cabeza. Venga, bururatu zait. Maite ditut adinean ondo murgildutako betiko gizonkote hoiek, 60 urtetik aurrerako txampa hontan oraindik genero dekonstrukzioan nahi gaberen murgiltzeko gai diren hoiek. Bale, ondo bokatu zuni hasieran nion nola esan ez, nola bukatzen, no? Bai, eta ulertzen dutenak, atzoa sexualitatea aipatzen genuen, bi gizonen arteko mimo, lastantze, hoiek ere, badutela sexualitatetik eta bi gizonen artean gerta daitezkela, naiz eta ustez heterosexualizan, ez dela ezer gertatzen, ez daukela honek bata besterekin nahastu beharrik, eta bai, horrelako konbikzio oso errotu batzuk suntsitzen joateko gaitasuna
gaitasuna, edo behintzat intentzioa, irekiera hori baduterako lan egiteko, baina behintzat egiten dute, beste batzuk ez dute egiten, eta, bai, eta, bueno, gizon guztiok badugu hor lan bat, ez, gure dekonstrukzioan, baina badirudi adin baterik aurrera, edo oso garai bateko konbikzioetan errotuta, zailagoa dela, ez, eta batzuk egiten dute, eta badakit kostata egiten dutela, baina, maite ditut, horiek ere, bai. Osondo. Para que solo tú me disfrutes y en una cárcel olvidarte si yo pudiera verte. Eta Dona Pellaniz Nietorekin emozioen tartean murgildu behar dugu, eta abestia aukeratu du besteak beste, hortxe murgiltzeko, Marcel Bajes eta Maria Arnalen Canción Total, gaur emozioen inguruan aritzeko, eta Dona, gaur emozioen inguruan gainera oso komunikaziotik aritu behar dugu. Bueno, komunikazioak baduia gure alor guztietan lotura, baina emozioetan ere bai, edo asko, bereziki akaso. Bai. Emozioak komunikazioa dira, eta, bueno, pues nola aldiogun horri eutxi guk nahi dugun moduan, eta ez emozioek nahi duten era. Hori, ikusiko dugu, ber. Kosta egiten zaigu. Bai, bueno, bai eta ez. Erasko daude emozioak adierazteko, eta nik ez dakit aurpegiarekin keinu batzuk eginda ere adieraztera ni naiz zerbait, ez? Agian, zerrenagola, zerbait ez zaidala gustatu, edo gustoko dudala zerbait, ez? Edo juten naizenean toki batetik, edo gorputzarekin egiten dudanarekin ere komunikatzen dut. Zer gertatzen da hor? Askotan, leheno esan dudan bezala, emozioak irabazten duela hor, ez? Nolabait, haserretzen naiz, edo zerbait ez gustatzen, edo beldurra dut, eta emozioak gainditzen du nire kontzientzia, eta egiten dut zerbait, agian nik egin nahi ez dudana. Orduan, nik baldin badakit zer sentitzen ari naizen momentuan errexago egingo zait hori komunikatzea nik nahi dudan eran. Orduan bai, kostatzen zaigu, argi dago kostatzen zaigu, lehenengo kostatzen zaigulako jakiten zer da sentitzen duguna, ez? Identifikazioa, ez? Hori da lehen urratsa, bai. Askotan konturatzen gea, oiukat hasten ganean, edo negarrez, edo bestea besarkatzen dugunean, energia, ez dakit, eder horrekin, ez? Eta bai, identifikatzen ikasten baldin badugu, kontzientzia hori lantzen hasten baldin badugu, bueno, pues, zer egin, zer esan nahi dugun erresagoa egingo zaigu hori egiten. Bai, azkenean da termometro baten modura, ez? Norberare autokontrolarekin zer ikusi dauke, baina autokontrola ulertuz zerbait hau da, identifikatzen dezuna eta gaitasuna duzuna, hori era osasuntsu batean, ez neurrian adierazteko, ez? Horrelako zerbait izango litzek ez dela bat erresa, Gero bakoitza bere neurria eukiko, pentsatzen dut. Ez da erresa, ohitura ez dakagulako, ez dakigulako egiten. Hau honek praktika eskatzen du, baina niri ez zai gustatzen esatea ez dela erresa, ez uste atzera botatzen gaitula horrek. Eta ni autokontrola edo kontrola beharrean erabiltzen kudeaketa edo autokudeaketa, ze iruditzen zait malguagoa dela eta kontrola batzutan ematen du zerbait kontrolatu nahi dugunean inbar degula agian negatiboa, ez? Eta, da, emozioak gogorra usten baldin baditugu, behaiek ere bazten dute beti. Orduan, bai, kudeatu beharreko zerbait da, eta bueno, pues, jakin behar dugu hori identifikatzen, eta, bueno, pues, ekarri ditut pistatxo batzuk, horiek zer sentitzen dugun hori identifikatzeko. Praktikan jartzeko. Hori da. Lehenengo pista, nondik hasiko gea hori praktikan jartzen? Lehenengo hasi bargea gorputzetik, ze emozioak bizitzen ditugu bakoitzak gure gorputzean, eta ez daude gorputzetik kanpo, hau da, emozio bat ez dago hemen, ez dago mailan, eta nire emozioek nire emozioak ez ditu beste pertsona batek. Hau da, esaten dugunean haserretu diazu edo horrelako esaldiak, nire betezetet, azerdaka bola magiko batzuk eta bota indizkizu eta barrura sartu zaizkizu. Ez da hori, ez da existitzen badakigu. Orduan emozioak gure gorputz barruan sentitzen dira, orduan goazen gorputzea begiratzea, ez? Nire gorputzak emozionalidade intentsua daudanean zer egin nahi du. Eta, bueno, aurreko saiotan ere aipatzen genuen nola lau emozio basokoekin lan egiten baldin badugu, errex egin dezakegu, eta badaude lau ardatz nagusi, ez? Bat izango da energia suntsitzailea, eta nik galdetu nahi zuet, noiz sentitzen duzu ez? Osea, zer emozioi jarriko zeniokete energi suntsitzailearen izenburua? Gorrotoa. Haserrea.
epaitzea, beste epaitzea ere bai, ez zait iruditzen oso konstruktiboa danik, beraz agian oso elkatuko nuke. Suntsitzailea. Enbidie? Ez? Batzutan decepzioak, eta decepzio oso kontzeptu kuriosa izan zait, lehenko laguatek eski, decepzionatu nago ez dakin nork, oso aserre zegoen, ez oso suntsitzetik akaso. Hor bi energia aurkitzen ditugu decepzioarena, ez dela suntsitzailea berez, eta aserrearena, berez, zuek esan dezuen bezala, suntsitzailea dela. Izenburu potolo bezala amorrua jarriko genuen, eta amorruaren barruan gorrotoa, inbidia esan dezuen bezala, hoiek sartzen dira barruan, ez? Orduan, suntsitu nahi degunean zerbait norbait ideia bat, ez dakit mundua batzutan ara sentitzen dugulako, amorratuta egongo gara. Amorruaren barruan, esan bezala, inbidia sentitu dezakegu, gorrotoa, nazka, horrelakoak. Bai, orduan, batzutan ez dakit zehazki zer dan sentitzen dudana, baina eske norbait akatu nahi dut. Bueno, pues jun gaitezke hortik, ez? Esaten. Bueno, ez dakit zehazki zer den, baina suntsitzeko gogoa dut, edo behintzat ala du nire emozioak, eta amorratuta nago. Hola, emozio potolo edo izenburu bat bezala jartzeako, pues amorrua izan daiteke. Eta hori gainea, amorra sentitzen dezunen, zuk esan dezuna, ez? Gorpuztu egiten da hori, eta gorputza tensionatu egiten da, jotzeko gogoa sartzen da izuztuk, esan dezu akatu, esan de, bueno, akau, segun, ez dizu esango noiz baite, ez segunik burutio pasa, baina gehien bat izaten da hori, ez? Jo nahi hori, kanporatze hori, hau daukat eta kanporatu egin nahi zure kontra. Bai, amorruak energia oso potentea daka, eta askotan gorpuzten dugu bularralde eta besoalde horretan, eskuetan, ez? Bueno, nik askotan proposatzen dut edo gomendatzen dut ateratzea hori, kojinaren kontra, paretaren kontra, edo zerbaiten kontra, bueno, pues, kaltegarria ez dena, ez? Orduan, hori kanalizatzen dugunean, lasaiago gelditzen gehalako. Bai, eta korritxea adibidez jutea, edo, bueno, pintzet, ez? Kirolarekin asko kanalizatzen dugu amorrua. Asko laguntzen du horrek, bai. Gero dakagu beste energia bat, izango dela energia pala, intimoa, barrurako energia hori, ze emozio etortzen zaizkizu burura. Barrurako. Lotxa. Vale. Beldurra, akaso, ez? Aha. Oso garbi. Hortxe, eroste izuz, baina justu. Ez dakit, ez jakintasuna datorkit, baina gero agian inseguritatea, ez? Izan daiteke ere bai. Errua? Errua izan daiteke ere bai. Aipatzen nahi zeatena, gure gorputza gelditzen duten emozioak dira. Bueno, jakina tristezia, kasu horretan, ez? Tristeziak beti apaltzen zaitu, guzten zaitu geldirik. Hortikan hausnarketa egin behar ez da? Bai, izan ere tristura bizitzen dugu galera baten aurrean, eta zerbait galtzen dugunean beti gorputzak eskatzen dugu gelditu, Bantxe berdan, inbardet, hau gabe bizitzen ikasi, ez? Orduan, dago beste energia bloke bat, dela hori apaltasuna, pixkat barrura eramaten gaituen energia hori, intimidadean egon nahi dut, edo bakarrik, ez? Eta hori tristura esango genioke, ez? Eta tristuraren barruan, aurkitzen ditugu, decepzioa egon daiteke hor, galerarekin lotuta dauden hainbeste emozio. Eta sentitzen garenean pixkat makal, emozionalki, ez fisikoki, ze askotan, nola gauden esaten dugunean, askotan nekatutanago, ez? Esatet, bale, hori zure gorputz fisikoa, baina zure gorputz emozionala, batzutan fisikoki nekatuta gaude, eta emozionalki atope gaude, edo kontrakoa. Edo kontrakoa, hori da, kontrakoa ere bai, pasatzen da askotan. Hori da, eta orduan emozionalki gaudenean, barruraka, lasai egoteko gogarekin, bakarrik edo jende intimoarekin, tristuran murgilka gaudela esan genezake. And the girl so fine, but she wanna scream hallelujah. Eta gero, zuek, aipatu zuen bezala, lotxa. Eta, ez esan dezuzu? Decepzioa zen. Leno? Begeroago, ez da ez gogoratzen. Bigarrenean esan dut, memori falta? Sartzen ez, beldurrak. Hori da, beldurrarekin dut, hori da. Gero dakagu beldurraren energia dela pixkat iesera eramaten gaituena edo defendatzea. Eta horren arteko kolisioa dagoenean, ez da, gure inkonstienteak ez dakienean zer egin edo ies edo defendatu, paralizatzen gea, blokeatzen gea. Eta
beldurra da, askotan horrela manifestatzen zaigu, ez? Tentsioa, alerta, begiak irekita, IS-erako prest, defentsarako prest, eta batzutan blokeatuta, ez? Lotxarekin askotan, ez dakiz esan, ez dakiz egin, eta hor... Eta hori gainea, kimikokire kortisola, botatzen, kortisola hormona, hori, isuritzen da, gure, odolaren eta gure sistemen barruan. Beraz, zerbait fisikoa, baino literalki dela, ez da, sensazio hutsa, ez da? Ez, emozio guztiak oso fisikoak dira, geroz eta intentsitatea handiagoa izan, kortisola beldurraren kasuan, gehiago izango dugu gorputzean, beraz, intentsoago edo gehiago manifestatuko da gure gorputzean. Hori izango zen, hirugarrena, ez hirugarren energia hori, tentsioa dut, paralizatuta nago, ez dakiz egin, edo hemendik ihes egin nahi dut, edo arriskuan sentitzen naiz, edo defendatzeko beharra sentitzen dut. Eta azkenengo energia izango zen, sortzeko eta elkarbanatzeko dugun energia, eta askotan gehienei gustatzen zaigun energiari, ez? Hombre, goxoa da, ez? Ondo sentierazten zaitu, bakean. Orokorrean, irekitzen gaitu, eta, jendearekin elkartzen gaitu, eta hori sormen energia da, ez? Elkarbanatzeko, eta hori da, izango zen pozarena. Orduan, 4 energia horiek ikusita, eta zehaztapenetara jungabe, esan dezakegu, jada, ahotsarekin edo hitzekin nola gauden. Asaratuta nago, amorrutu nago, edo triste nabil, beldurtua sentitzen naiz, edo gaur pozik nago, ez? Zenbat aldiz, ez? Zenbat kalte aurriko, ez genuke aurrera eramango, ez genuke enbesteko kalterik egingo, gai izango bagina, identifikatu momentuan, eta ozen esango bagenu, ez da? Parean dugun horri. Bai, komunikatzea arlo guztietan, emozioen arloan, eta besteetan, nik uste altxor polita dela, ez? Eta, ez deten nahi mezu bat, deno komunikatu behar ditugu emozioak, baizik eta, aske izan behar geha, komunikatzeko nahi deguna. Nik ala bizitzen dut, ala sentitzen dut, baina, behintzat aukera izan, ez? Behintzat, esan nahi dut zerbait, eta nola esaten dut, ez? Horrela, gelditu, lehenengo, begiratu gorputzera, nire gorputzak ze egin nahi du noraintxe bertan, nola dago, suntsitzeko gogarekin, elkarbanatzeko gogarekin, tentsioan, alertan, edo lasai eta apal, horrekin, tresna horiekin komunikatu dezakegula pixka bat zer sentitzen nahi gehan. Ni zurekin bat nator, askotan lagunek edo esaten dizutenen, edo ni nire buruarekin. Zer egin ez dakidala, beti esaten dut, gorputzari kaso egin. Gelditu berarekin, beak esango dizu eta instintiboa da, baina horaberen jakituria handiko, ez? Iturri da, eta askotan ez daukagu hori hain. Ez dakit, gure egunerokoan ez dugu hain presente izaten. Konexio falta, ez? Burua, gutenga ikasten buruan dagola dena, ez? Eta buruak gauza asko ditu, eta bide askotara eramaten gaitu, baina gorputz gabez ga ezer. Naste borraste politia gehala. Beraz, identifikazioaren fasean edo aritu gara. Oida. Eta identifikatuta, aurreratu dugu gaur, hori komunikatu ere egin nahi genuela. Beraz, orain komunikatzeko fasean sartuko gara, Dona? Ze gertatzen zaigu, ni dakita zerrena gola, ez? Torri naiz, eta zerbait gertatu da, eta gorputzak esaten, ingo nun zerbait edo norbait, ez? Nola esaten dugu hori, ze gertatzen da, askotan ez dugu esaten, ze leheno aipatu dudan emozioak nereak dira, nere emozioak nereak dira, hori ez dakago argi. Eta nik esaten maizuta zerrenago, askotan, sentitzegu besteak hartuko dula ardura hori. Eta nik transmititu nahi dut, zeta ni aserregon, bestea ez da nere aserrearen ardura duna. Proiekzioak, ez? Hori da. Proiekzioak eta ardurak, uste dugu, gu garela besten ongizatea edo zoriontasunaren egile. Eta ez, zer ikusia izan dezakegu, baina azken determinantea pertsona bera da. Eta orduan hor komunikazioan errua sartzen da erditik, eta erruarekin naste borraste handia egiten dugu. Ze erruak, beldurretik dator, eta beldurrak paralizatzen gaituenez, orduan hor gelditzen gea anklatuak, biktimizatuak erruarekin. Eta
nik, esaten badizut, adibidez, Maitena, aizu, ze itxusti etorri zean gaur, adibidez, eta zu aserretzen baldin mazea adibidez horrekin, nik bai eragina izan dezaket, baina aserrea zurea izan daite. Osea, aserrea azken puntuan zurea da. Hori da, nik emateizut permisua min egiteko, ez da? Hori da. Gero, egoerak eta egoerak daude, eta horiek, ikusi behar ditugu, baina nik argi, kasu horretan, zuk argi baldin dakazu, edo zure burua politek ustezula gustora zaudela horrekin, bagian nire hitzek ez dute hainbesteko eragina izango zuregan. Eta gaina gaizea bestea baita irakurtzeko, ez? Alguien esatezu, igual ez dijo ez da nerekin, ez da zerbait pertsonala. Zenbat aldiz pertsonalizatzen ditugu gauzek, eta esatezu aizu, igual egun txarraukiu, harrapatu nahu erditik, eta zapla. Ez niri tokatu zait, eta igual ez doakizu zuri. Hoi da, askotan gorde egiten dugu, eta gero esplotatu egiten dugu. Baina bai komunikatzeko, lehenengo gauza identifikatzea izango litzateke, eta bigarrena, erru hori gainditu edo gehiagizko ardura horri ere beste toki bat eman, ez? Izan ere, nik zer nahi dut lortu honekin, ez? Zer nahi dut lortu komunikazioarekin? Ezakit, entendimentu bat egotea, edo elkarrizketa sano bat, edo zu ni gehiago ezagutzea, edo horrelakoak. Orduan, hor ez badago komunikazioa, nik ez badizut esaten nahizu, lehen aipatu dezunarekin ez nago ados, eta gaina horrekin mindu naiz, ez? Askotan galtzen da harreman, ez dakit, sakonago bat edo. Gaina hori egiten da gaur egun umeekin, ez? Juten, ez dakit, gurasoak nik ikusten ditut, ez? Gerturatzen diet, esaten, honek, hau egin duzu nau, triste jarri nau. Zergatik ez dugu egiten gure artean, ja, adin batetik aurrera ere? Bai, txikitan ez genulako egiten. Izan daiteke. Bai, eta oso barruan gordezaleak izan gerako, ez? Eta, hortik ez, emozioak azaleratzeko arazoetatik, badaukegulako lako traba handi batez, eta badirudi, behin emozioen transmisio kaja hori irekita, beldur esparru bat ikusten dugula, ez? Ze pentsatuko du besteak, ze reakzio, eta nahiago dugu gure buruarekin, eta gure inguru seguruarekin, honengatik aser nago eta beste hau ez, eta ez, badirudi oso zaila egiten zaigula, eluke horrela izan beharra kaso baina. Hau sentiarazten gaitula. Vulnerabilitatearekin gure hausikor dugu, eta hor muga handia jartzen ditugu. Nik hor, aipatzeko leno esan dako hitzarekin, nik ere entzuten dut, helduei esaten aurrei. Hori egin dezuna mindu egin nau. Eta nik hor matiztxo bat jartzen eta esango nuke mindu egin naiz. Edo triste sentitzen naiz ni. Ez bestela hor, aurrak, kasu hontan, sentitzen da bestearen emozioen arduradun, eta ez da hala. Eragina bai, ardura ez. Orduan, horiek dira gauzatxoak nik uste liberatzen gaituztenak, gero esan eta sentitualizateko era aske batean. Ze bestela beti gaude jartzen, ez dut hau egingo, ez dut hau esango, ze bestela mintzen dut. Nik ez den nahi mindu nire laguna, nire bikotea, edo nire alaba, orduan ez diot esango haserren agola, edo gaur egun txarra izan ditela eta oso tristen agola, ze mina hartuko du, klaro mina hartuko dula, eski ez da ezer gertatzen, eski mina beharrezkoa da bizitzeko, min gabe ez gea azten, ez gea garatzen. Hori da, askotan ezakigu diskutitzen, ez dakizuei pasatzen zaizuen, ez? Eta ez, nahiago ez hortan sartu bestela diskutitu ingo dugu, igual hori da gauza, egu diskutitzea, bakoitza berea botatzea, naiz eta adosezeon, eta lasai hartu, ez? Bakoitza bere ikuspuntu daukelako. Bai, eta hor diskusioetan, beste zerbait aipatu nahi nula, ez egiten dugu diskusioetan, bestea, ez? Ez zu egin dezu, eta zu inmartzen un, eta zuk ez dezuin, eta hori egin dezuna, karo, demagoztian egea, nik berari eta berari niri. Orduan, bai, zerbait ateatzen da, batzutan, gatazketatik, komunikazioa horrela baldin bada, ateatzen dira ondorio sanoak. Baina, orokorrean, nire esperientzian gelditzen dira hor airean. Zer gertatzen da, gatazka horietan edo diskusio horietan, nik hitz egiten baldin badet nitaz. Asko aldatzen da, nik ez da baldin badizut. Leheno aipatu dezun hori, nik ulertzen dut horrela, eta horrela ulertzen dudanean, mina sentitzen dut, triste jartzen naiz, edo nazka ematen dit hori entzutean. Besteak, tarte handiagoa dauka hor esateko, hor ez nuen hori transmititu nahi, edo bai, hori transmititu nahi nuen, ez, da zer gertatzen, bai, gertatzen dira gauzak, pero importantea da hori, ez, ze bestela,
oso zea, nik baldin badakat frentean norbait, aidea esaten, esan dezun hori ez zai gustatu, mindu egin nau, Bai, gehiagitxo izaten. Bai. Gaina arduratxo izatea, eta ez biktima, eta ez errudun, ez erdiko tarte hori hainbeste kostatzen zaiguna harrapatzea puntu hori, ez? Arduratxo izatea, boteretxo izatea da. Boterea zure aldean dago, hau da, oraindik badaukazu gaitasuna gauzak aldatzeko zure, ez? Pilota zure teiotuan dago, zure aldean, ez? Bai, azkenean da arduratzean nereaz, nire emozioetaz, eta nik transmititzen dudan hortaz. Eta emozioa komunikatzean askotan, batez ere, bikoteekin eta familiakideekin gertatzen da asko, eske jakin barko luke besteaz ni sentitzen dudana. Pitonisa, bai, deno pitonisa izan barko genuke. Eta hori da, zaila ez, hori da ezinezkoa. Osea, eldegu irudikatu zerbait, baina orokorrean euneko gauza duan ez dijoa inondik inora errealitatearekin. Eta utziaren utziz, gero eta okerrago. Berriro egin dit gauza bera, ez? Berriro, eta berriro. Berak bazekien, berak bazekien honen mini itzen zitela eta propio indot, orduan ja, pelota joan. Nahiko adituak ea gauza horiek egiten. Alegia, gaizki egiten, oso trebeak ea. Oso trebeak gaizki egiten. Eta askotan teoria jakinda ere, ez, edo hau buruan sartuta ere, gai izaten gara, gaizki egiteko, eta ez komunikatzeko, eta... Eske hori entrenatu egiten da, ez da? Nik esaten dut beti gaitasunak entrenatu daitezkela. Noski. Praktikatzea da. Gaitasunak entrenatzen dira. Hori da. Inorrez da jaiotzen. Pentsamendu horretakoa. Ez dakize. Jakinda. Hori da. Ez ikasten goaz bizitzan, eta orduan, bai, komunikatzeko praktikan jarri behar degula. Eta lehenengo esan, ondokari, igual begiak itxita eta beldurrez josita, aserretuta nago. Adibidez, edo lotxa sentitzen dut, edo aizu, nazka ematen dit egoera honek. Edo lanzka sentitzen dut egoera honekin. Eta benetan ikusiko dugula gure buruan, gure mamuetan dagola beldur gehiena. Gero errealitatea esango nuke, nire esperientzia propioagatik eta konpainamenduen esperientziagatik ez dela inbesterako. Inbesterako guk sortzen ditugu mamu handiak hau esaten maldi madet, ez nahu maiteko, edo ez nahu onartuko, edo dena delakoa, eta azkenean ez da inbesteako. Eta mamu horiek gainean normalen txikitatik ekartzen ditugu, traumaz jositako gauzak izaten die, norberak ez ditunak ja identifikatzen, ja, norberarenak dielako, ez? Hileko kolorea bezala. Eta azkenen, bai, eztanda itzen duten gutxien espero duzun pertsonaren aurrean, ez? Eta egoeran. Hori da. Bai, eta hasteko, gutxinaka, eta denok ez, markatu. Orokorrean esango nuke, jakin badakigula asertuta gaudenean, amorratuta gaudenean, beldurtuta, triste edo pozik gaudenean, behintzat 4 bloke horiek sentitzen ditugunean, jakin badakigu. Nik komendatzen dut, ala nahi badezu, hori esan ondokoari, eta ikusi pixkat zer gertatzen da, ez? Izan ere, badaude emozio batzuk itxi egiten gaituztenak, tristura, beldurra eta amorrua, eta pozak irekitzen gaituena da. Eta zer gertatzen da, nik itxi egiten nauten emozioak komunikatzen ditu dudanean, da pixkat txokolatezko tarta bat bezala konpartitzea, ez? Nik txokolatezko tarta bat konpartitzen dudanean, zer gertatzen da, gutxiago jaten dudala, ez? Hori, nik konpartitzen baldin badet, nire tristura, nire amorrua, nire beldurra gutxiago jaten ari naiz. Eta pozarekin kontrakoa gertatzen da, nik konpartitzen dudanean multiplikatu egiten da hori. Bai, zalantzi gabe. Bai. Orduan, hor bide polita da, harreman osasuntsuak sortzeko, eta pixik gizartearen aldaketa hau, pixkat bultzatzeko eta horrekin jarraitzeko. Duit ez du abesti honek, egin, hori, aplikatu ez, jakituria guzti hauek, ikasten dugun guzti hau, aplikatu zuen bizitzetan, Maitenak oraindik kontatu behar dizkigu, zinemaldiaren inguruko sekretu batzuk, eta dagoeneko estudian dugu, Joseba Beristain musikari, konposatzaile, eta zinearen eta soinu banden inguruan, asko dakien, eta asko kontatuko digun lagun. Yourself in my place, do it, do it, do it, do it, do it, put yourself in my place, do it, do it.
Dona Pellaniz Nieto, agurtu egin behar dugu, baina datorren astean gurean izango da berriro, gaurkoaren inguruan norbaitek galderarik edo zerbaitola sakontzeke geratu zaigula uste badu, idazteko lasai, 688 zazpi 2 telefonora, gure sare sozialetara, eta datorren astean helduko diogu, eta bestela, gai berrire mati helduko diogu emozioen inguruan. Hori da. Eskerrik asko, Dona Pellaniz Nieto, agur. Esker, aio. Bueno, eta bagoaz aurrera, gai asko ditugu gaur hemen lantzeko, eta esango nuke gai asko, eta denbora gutxi. Kit Kat and bigarren kafea. Atzo gurean Oiana Maritorena izan genuen, eta gaur ere izango da, baina, tira, haren moduan, edo antzeko lanak egiten, ez guztiz berdinak ere, Maitena Salinas badabil, zinemaldian, lantalea ikaragarri murgilduta daukagu, Maitena. Bai, 5. urtez, zinemaldian lanean nagoela. Aurreko 4 urteak Oianarekin taldean izan naiz, eta bain, talde aldamenean nago. Aurten zer egiten dut, zuzendari berriak saiean, aurkezten diren filmen, zuzendari, zein produktore, zein aktoreak elkarrizketatzen ditut egunero, eta da kriston plazerra. Ze sail polita. Oso ederra. Ze toki askotako jendea etortzen zaigu, oain esango dizuedan bezala, tituluak botako ditut. Eta oso ederra da, ze aukera politxa da, datozena, edo tendentziak ere ikusteko, eta zuzendari berriak baita ze ikuspuntu eta ze mira duten, ez, aztertzeko. Beraz, oso pozik, gauza ederra bai. Entzulei izango jau, kuaderno batea, eta apuntatzen juteko, zezuza, insiderra, infiltratua, zinemaldi. Insiderra, ze polita, Insiderra, ederra, bai. Begira, orain arte, 6 filme aurkeztu eta, elkarrizketatu ditu bertako ekipoak, besteak beste, Limbo. Limbo, apunta osazue favorez, benetan, ze pieza ederra. Aurrera ezakigu, gaur, Imanol González Burrutxaga, gure zinema aditu, zinema gile, eta gaur, aste hondan kritiko lanetan da bienak, Limboren inguruan hitz egin nahi duela, eta atzo akelarrerekin ez bezala, gaur oso gustora datorrela Limborekin bai. Berakin bat egingo dut. Beraz, ez naiz gehiegi sartuko, ados, nik titula botako ditut, Espagat, Suitzatik etorri zaigu, immigrazioaren inguruan hitz egiten du Limbo egiten duen moduan, beste bada Japoniera Along the Sea, immigrazioa ere bai du aztergai, eta gero, Euskal Herrikoan, herria eta familiaren zatiketan ingurun hitz egiten duela, eta gaur La Última Primavera, eta, ondo esaten deten, Zeze Printempo, eskezagin nola esaten den, barkatu, baina frantxez ez dakit. Baina, izango litzeke, hori, 16 udaberri esatea bezala, eta, La Última Primavera da, Espainia Herberean arteko produkzio bat, eta bestea frantxesa. Hortik, 2 emakume zuzendari, 4 gizon zuzendari, eta zer dute aman komunean, naiz eta toki desberdinetakoak izan. Beraien konpromezu soziala, benetan atentzioa deitzeko modukoa dela. Hemen immigrazioaz gain, beti errebindikazio bat badago salaketa bat, baina oso eragoxoan egiten dute eta beti ikuspuntua izaten da, hori pairatzen ari denaren, ez, ikuspuntutik egiten dela alegia. Eta iruditzen zait oso garrantzitsue, ze, oraintxe bertan, ez, Donarekin hitz egiten eri ginen bezala, ze zailtasun izaten ditugun eta gure emozio propioak eta sentimenduak komunikatzo beste eta helarazteko, eta hemen aldiz ikusten dugu, sortzaileek oso garbi dutela, nun jarri fokoa, oso garbi dutela nola kontatu, errespetuz, beti ere, ez, ze gauza da, zu gai bat hartu eta zurea egin eta zure egoaren gainetik hori azaltzea eta beste gauza da humiltasunez bereiek egiten dituzten bezala, ez, realitate ezberdinak azaltzea, hijituen herria dela, immigrazioa, emakumeak, abortzioa, maitasun platonikoa, denetarik dago. Mugituko dute leioa, tania terpetik begira. Maitena Salinasek hartu behar dut, jarraitzen ditu zuzendari berriak, eta tira, aipatu diguzunetik, aurrikus dezakegu tendentzia ere joera bat dela zinema gile berrien artean, benetan, gizartearekin oso errotutako filmak egiteaz. Hori da, eta hori bakarrik zinemaldiak berak ere, bere sailkapenean nola jartzen duen horrez, harreta, eta nik uste dut hori oso garrantzitsua dela. Ze hemendik batzuk, egon izan dire aurretik, aurreko urteetan Nest
film sectionen barruan, honek esan nahi du, diru laguntza jaso dituztela, sustatu egin zaiela gaur egun hemen ona iristeko, ez da? Beraz, esaten du gauza oso onak esaten ditu, zinemaldiaren inguruan ere. Beno, zinemaldiaren inguruan eta zinemaren inguruan jarraituko dugu gaur. Esan da bezala, segituan Joseba Beriztainekin eta mendigutxira dator Koldo Almandoz. Aurten Quebrantos film laburra du zinemaldian, joan den urtean estreinatu zuen Oreina, eta badu eskuartean, beste mini telesaia Euskal Telebistarako ondarragoak izenekoa. Guztiaren inguruan, segituan. Udazkenean azken. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Jolas bat egin genezake, musika hau entzunda, irratiaren uinek ematen duten aukeraren bitartzez, norberak irudiak jartzea. Musika honek, zer sortzen duen haren buruan, imaginazioak noraino eraman dezaken norbera. Eta kontrako jolasa egin genezake orain irudi hoiei kendu musika. Beno, hori da askotan musika banda sortzaileek aldarrikatzen edo esaten dutena. Eta esango nuke zinemagintzan ikusentzunezkoan ari garenok asko estimatzen dugula noski irudiei musika jartzeko duten trebetasuna. Duela gutxi Ospel film laburraren musika egin berri du, tartean Xabier Zeberio Etxetxipiare izan du bide laguna hainbat instrumentuen interprete lanetan, beste film labur baten sortze lanetan da, eta eskuartean, oraindik aurrera ez daitekeen eta ondo bidean baieztatuko den film luzea. Joan den urtean Elkano filmaren musika banda hementxe zinemaldian zuen, eta baditu eskuartean hainbat hitzaldi eta ikasgai, zinearen historia eta soinu banden inguruan, Beethoven eta zinearen inguruan, tira, gauza mordoa kontatzeko dituena. Entzun dugun hau Ospel film laburren soinu bandaren zatitxoa. Gurekin da Joseba Beriztain. Joseba, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ez dakit, zuek esaten duzuen musikariok, konposatzaileok, banda sonora edo soinu banda egileok, irudia musikari gabe, ezer gutxi dela eta uste dut hor, ia denok nahiko ados egoten garela, ez da? Bueno, ezer gutxi baino, nik garbi ikusten dutena da zerbait ezberdina dela. Zugi sekuentzia bat musikarekin ikusi edo gabe, guztiz aldatzen da. Orduan, horregatik gustatzen zait pentsatzea soinu bandak egiten ditugunak benetan zinegileak gehala. Zine egiten laguntzen egi galako, zuzendariari, ekoizleari, eta azkenean histori kontalariak gehala, musikaria baino gehiago. Esango nuke zineari ematen diola zentzua soinuak. Ez bakarrik musikak askotan soinu postprodukziora produktu bat heltzerakoan izaten dira, hainbat beldur, sekuentzia honek funtzionatuko ote duen edo ez, eta hor konposatzailearen eta musika teknikari edo musika postproduktoraren artean izaten da, bueno, a ber zer egiten didazuen honekin, eta zorionez gehienetan asmatzen dute eta hor bidertzean geratzen ari den sekuentzia bat bapatean berpizteko gaitasun hori badute. Hori ere egiten duzue, eta esango nuke hori musika bakarrik ez, soinu osoa ere zinearen zatik oso garrantzitsua dela. Bai, noski, azkenean musika bakarrik oso gutxita entzuten da. Ia beti dago dialogoekin eta soinu efektoekin, eta azkenean 3 elementu sonora hauen arteko halako oreka bada, eta oreka hori mantendu behar da historiaren alde. Zehazten bada soinu efektokoak nahi dula bere igotzea eta musikariak bere igotzea, akabo, azkenean oreka bada historia kontatzeko. Bueno, eskuartean aipatu dugun Ospel film laburra hau dagoeneko amaitua dagoena esango nuke, Joseba, edo oraindik Bai, amaitua dago, eta orain laster hasiko da, bere, festivaletan aratona laster hasiko da, eta bai, amaitua dago. Xanti Rodríguez da zuzendaria, azpetiko argazkilari, bideogile eta zinegilea. Eta, halako
beti berri gustatzen zaizkion, euskal mitologia eta monstruak eta halako fantasiazko mundua sortu du, eta horrekin ari da halako hainbat historia sortzen. Ez dira, hainbeste aste, Xabier Zeberio Txotxipiaren etxean sare sozialai ordenatxi batzen dute, eta han aritu zinetela, instrumentuak hartuta gauzak probatzen, eta, bueno, hortik ez, ikerketa hortatik ere, eta instrumentuei atera dakieken beste soinuetatik ere sortu duzu, Joseba, musika ba. Azkenean, Xabier Zeberio izugarrizko artista bikaina da, eta han egon ginean goiz oso bat hartu instrumentuak, eta zati batzutan instrumentua normal jota daude, baina beste batzutan daude maltratatu da pixkat, ez? Ze zagata atera dezakeen, eta pixkat esperimentatzen, bildurrezko laburmetre bat denez, badaudelako momentu batzuk, alako ikaraskoak, eta horrekin zer egin genezake, biolinakin, biola, txeloakin, kontrabaxoakin, eta bere partikularra den Mikel Arpa instrumentu nordikoarekin. Mikel Arpa zoragarria da oso, badu... Instrumentu berezia da. Bai, oso. Bueno, joan den urtean Elkano filmaren musika banda hementxe zenuen zinemaldian, aurten horrelakorik ez dakit zinemaldia beste modu lasaiago batean bizitzeko aukera ematen duen horrek, edo jarraitzen duzun, ez? Buru belarri gauza badela eta bestela konposatzen, aipatu dut, hitzaldiak ere prestatzen ari zarela, nahiko lan, konfinamentu osteko garaia hauetan. Bai, beti nabil entretenituta gauza batekin ez bada besteekin. Eta zinemaldira ni beti tortzen naiz ikusle bezala, azkenengo, ez dakit, 20 urtetan, aldudan gehien etortzen naiz. Aurten Kimuakeko laburmetraia ikusteko aukera bakarrik izan dut, Koldo Almontosena tartean, gero berak aipotuko duna. Eta, bai, pena bada, baina, ordutegi kontu batik eta aurten ezin dut. Eta lehengo urtein, derri zentzan, ze Elkanon soinuan da, Elkano pelikula zinemaldian otaz aparte, bere soinuan da, Belodromoan entzun izan zen, Euskadiko Orkestraren eskutik, aurten, COVID-a dela eta ez dela, ez da alo kontzerturik egon, baina niretzako kontzerturi, nire musika horregotaz, baina lehenago, zen urteko alako zita garrantzitsu bat, ez? Euskal Herriko orkestak soinuan da jotzen, Donostin, alako momentu eder bazan. Eta idatzitako hori orkesta baten lanean, zuzenean, gozatu alizatea, hau ere beti ez da errazi izan den. Ez, noski, gaina guk lan egiten dugu beti ornorearekin egiten ditugu maketak. Kutsi gora beran loa entzungo den, baina gero hori benetako orkestatekin entzute zuenez, hau beste gauza bada, askoz dotorago, askoz sakonago, askoz biziago, ederra. Ez dakit soinu virtualak 20-30 urte orkestadoreak, programak zenbat izango dituzten, ikaragarri hobetu dute Joseba, baina oraindik ere ez dira asko hurbiltzen, Bai, hor badago zerbait, jotzeko moduan alturaltasunean, bada zerbait ez dena lortzen ordenagailukin imitatzea. Dena den, ordenagailuan lana nire ustez ez luke izan behar hori imitatzea, bizik alden gehienak gerturetza, gero orkestakin grabatu alizateko. Posible bada. Azkenean, bakiztu, diru kontua izaten da normalean, da dirura badago, oain entzun duguna adibidez, nazketa bada. Dago ordenagaileko orkesta, dago Zeberio, dago perkusio batzu digitalak, baino neko ondo elkar nahaztuta daude, Mikel Fernandez Cruzak ebilizan eskua sartzen hor, eta txukun gelditu da. Artista ere, Mikel. Bai, artista. Eta entzuten dugun hau den orkestarekin egina izango da? Bai, noski. Zure musika banda guztuenetakoa, esango nuke. Bai, hau musikaria da James Newton Howard. James Newton Howard izan da urtetan Shyamalan zuzendariaren musikagilea. Eta niretzako tandena izugarrizkoa da. Egin dituzten pelikula asko bikaina dira eta soinu bandak ere bai, eta gaina bakoitzen ezberdina dira. Eta kasu honetan bereziki gustatzen zait konturatzea soinu bandak nola laguntzen duen historia kontatzen. Izugarrizkoa da, noiz entzuten den melodia bat eta noiz ez, ze puntutatik aurrera entzuten den musika bat eta lehenago zeba ez, zein dan benetan melodia garrantzizkoena bukaran entzuten dena, eta oso niretzako bikaina da. Eta musika gero ja, gainera bikaina da, osea, perfecto. Musikak zinean eta ikusentzunezkoan noski mezu hori indartu eta mezu hori ulertzen lagundu behar du, eta hor dago erronka, ez? Eta erronka horretan beti ere atzera begira jartzen bagara, klasikoetan badago oraindik ere zer ikasia, zer begiratua eta zer ekarria gurera, ez, Joseba? Bai, noski. Beti dago, klasikoetatik beti ikasi daiteke zerbait. Eta gaina kasu honetan,
musika urte askotan izan zen musika bakarrik eta jaztatzuk beste inongo funtsik, baina puntuetetik aurrera hasi zian halako historia kontatzen nahi horretan, musikarekin batea, eta orain dela 200 urte izan arren, badauka zinemarekin halako lotura, ez? Azkenean historia kontatzen zituztelako, poema sinfonikoak eta horrelakoak, musikarekin. Eta bueno, leheno Beethoven aipatu duzu. Beethovenek ez zuen holako gauzak zehazki hain garbi egin, baina bera izan zen halako gero etorriko ziren musikaria inspiratzailea, eta azkenean gu egiten dugun musika guzti horren erentzi bada. Beethoven 250 urte, jaio zenetik 125 Lumieran haien proiekzio hartatik edo zinearen lehenengo proiekzio hartatik, baina musika eta soinua beranduago iritsi ziren, horre izan genituen, zine mutuaren urteak, eta gerora zenbat lan egin den zine mutu horri musika jartzen eta oraindik egiten da hainbat lekutan, hor badago ere ariketa ederra. Egia esan gu zine mutua deitzen diogu, baina benetan etzen zine mutu izan, ze jendeak musikarekin entzuten zuen. Bakarrik guri egitzi zaizkigun kopiak ez dauketela musika. 1927 urtera arte, etzen egon soinu sistemarik, irudia eta musika sinkronizatzeko. Eta orduan ere, jende askok zalantza zaukan hori benetako zineatzen edo ez. Ze dagoeneko zinearen oinarriak sortuta zauden. Montaiaren hizkuntza planoa, kontraplanoak, montaje paralela, guzti horiaia sortuta zauden. Eta orduan askorentzako benetan zinea soinu gabe zen. Tartean, Chaplin berak, soinu sistemak egon arren, berak ez zuen nahi, bere pelikulatan, soinua sinkronizaturik izatea. Eta orduan hor, gaur egun, pixka paragura ematen digu, baina garaiaretan izugarrizko, zinemeak egin artean izugarrizko tirabirak egon ziren soinua bai edo soinua ez. Eta azkenean, soinua bai, horrek irabazi zen. Bai, eske gaur egun ez zaigu ia okurritu ere egiten pelikula bat ikusterakoan soinu gabe edo musika gabe ikustea. Hor egon zelako esperimentu bat zen ez, The Artistekin, edo zuzendari korearrak, Hierro 3, Kinkiduk. Kinkidukek egiten ditu pelikulak ia hitzi gabe, eta baina oso gutxiena dira. Ohituta gaude musika desente eta soinu desente entzutera. Gero galdetuko digu, Koldo Almandozi, dagoeneko estudioan sartzen ikusi dugu eta badu Koldok zinemaren ertzetatik eta ortodoxiatik urrun gauzak probatzeko joera hori batzutan, eta galdetu beharko digu zine mutuaren inguruan ere ze iritzi duen. Baina Beethoven aipatu duzu lehen, Joseba, eta Beethovenen eskutik izan dira. Soinu bandak, honen doinuetan inspiratuta, eta zuk ere baduzu eskuartean alako hitzalditxo bat prestatu beharra Beethoven, zinea, lotura horren inguruan. Abenduan 9 getxo egongo naiz Beethoven eta zineari buruzko hitzaldi bat ematen. Eta gaur adibidetxo bat kontatuko dizuet, La Jungla de Cristal pelikulan, bere zuzendariak nahi zuen, bai edo ez, Beethovenen musika jartzea. 9. sinfonian guretzako hain ospetsua den, gozamenaren doinua, edo ez dakit nola izango litzakeen euskera zehazki. Berarentzako pelikula hori azkenean festa badalako. Jende pila bat hiltzen da pelikulan, baina berantzako oso festa bada. Bai, divertigarria, eta pelikularen bukaran horra gertzen da Bruce Willis harrapatutako gaizkile danak akatzen, baina berantzako festa bazan da musika hori jartzen nahi zuen. Baina kuriosoa egiten zaidana da, bi gauze bat hor sortzen da kontrastea, ez? Musika klasikoa eta jendea alkar disparatzen, halako kontraste bat hartzen da, kasu honetan divertigarria dena. Baina zuzendariak ideia hartu zuen Naranja Mekaniko pelikulan Kubrickek erabiltzen zuelako sinfonia honen bertsio elektroniko bat, pertsonaien bortizkeriarekin lotuta, halako baita ere kontrastea sortzeko, ez? Musika klasikoa eta bortizkeria eta nola zuzendari bat beste bat imitatzen ari den, eta ari berean hori ari den hartzen Beethovenen obra klasiko bat, eta azkenean, dana retroalimentatzen doala. Irakasle lanetan ere badabil Joseba Beristain, horre Mondragon Unibertsitatean eskaintzen duen modulotxo batean, komposiziotik, musikatik, zinaren historiatik.
ikasleak ikusentzunezkoeko ikaslea dira, eta orduan nik kontatzen diot musika nola erabili, beraien ikusentzunezko lanetan. Halako kriterio batzuk edukitzea, beraiek historia kontatzeko orduan musika nola erabili dezaketen, nahi badutu erabili, eta noiz, eta nola, eta zergatik. Kriterioak eduki ditzatela, eta gero ja bakoitzak nahi duna egitea. Ez dugu inongo musikari buruz hitz egiten, ez dugu instrumentoei buruz, ez konposaketa, baizik eta nola erabili musika. Interesgarria da, zalantzarik gabe. Tira, eskuartean aipatu dituzu, Joseba, hainbat proiektu, formakuntzatik, hitzaldietatik haratago, konposizari dagozkionak, ospela zaritu gara, eta baduzu oraindik baieztatu ezin daitekeen, baina eskuartean eror daitekeen luzemetraiek, eta pentsatzen dut fin luzeak ere konposatzaileari ematen diola, ez? Erronka, ez dakit, handixiagoaren edo plazer hori. Bai, da bildurgarria eta emozionantea da bia batera. Ez, azkenean, zure musikak, nik egindako musika lagunduko diolako zuzendari bere historia kontatzen, orduan erantzunkizun handia dauka, ez, erabakitzea zer musika mota izango da, nun erabiliko dugun zergatik, nola, eta tentsio narratibo guzti hori mantentzea ordu eta erdi, 2 ordutan. Ez da laburmetrai bateako lana da, baina pelikula bateako askoz gehiago da. Bueno, sakonago hitz egiteko aukera izango dugu, ze gaur goizean Joseba Berizainekin ari nintzela esan dit, tira, hilabete barru Beethovenen inguruko hitzaldia prest daukadanean, nahi duzu berriz ere joango naiz eta Beethoven goitibera askatuko dugu eta etor zaitez, nire kutxunetarikoa data, favorez etorri. Bai, maitenak esan digu hori eta bestea Lumieran haien proiekzioaren urturrena pasazitzaigula, COVID-aren lehenengo itxialdi horren haseran. Baina, akaso, hau itzakia bilatuko dugula estudioan, izan hemen edo Tolosako gure bigarren kaferen estudioan, gura proiektatu eta pianistaren bat engantzatuko dugu, han horri doinua jarri, soinua jarri. Aurkitu dugu, ja? Aitzakia aurkitu dugu, baina Lumieran haien urte betetzeak urrian dira, 5 eta 19 ez, eta hor nun baita erdien egin marko dugu horrelako zeharik. Bueno, bukatu baino lehen esan Koldok bere laur medietan soinua osondo ibiltzen dula, eta azkenengo honetan bai, izugarrizko kontraste interesgarria sortzen du, entzuten dena, ikusten dena, eta bikain. Musika asko ez dago, baina zatitxo batean entzuten da. Rosa Guzmanen kebrantu hau. Honekin agurtuko dugu Joseba Beriztain, nahi baduzu gurean geratu Joseba eta Koldoren entrevista entzun biota zaude, nahi balin baduzu eta filmeri baduzu ikusteko ere, lasai asko eta esandakoa egokituko da Beethovenei berriz ere heldu eta horren inguruan aritzea. Hori da, laster arte orduan. Eskerrik asko. Arte. De mi vida es un quebranto que irradia la pasión que mi alma siente. Ante tus ojos bajaré la frente y a tus pies las tristes lágrimas que lloro. Cada nota de mi lira es un quebranto que irradia la pasión que mi alma siente. Ante tus ojos bajaré la frente y a tus pies las tristes lágrimas que lloro. Me diste con tu mágica sonrisa la dicha y la ilusión que había perdido. Le diste a mi corazón herido la calma y el consuelo del olvido. Ahora de tu amor curo mi herida, no puedo ya vivir sin tu cariño. Y en la soledad de mi martirio, amarte siempre sin cesar al cielo. Y en la soledad de mi martirio, amarte siempre sin cesar al cielo. Cada nota de mi lira es un quebranto que irradia la pasión que mi alma siente. Ante tus ojos bajaré la frente y a tus pies las tristes lágrimas que yo. Cada nota de mi lira es un quebranto
que irradia la pasión. Kantu honen izenarekin badu lotura, eta filmurrean zehar entzun dugu zatitxo txiki bat bada ere, baina ez dakit erabateko lotura baduen, edo Josebak esan duen bezala, doinua eta soinua sortzerakoan lanabes, erraminta bat bezerik ez den izan. Baina, Quebrantos laburmetrai dokumentala aurkeztu dute, zinemaldian, Koldo Almandoz eta Maria Elortzak, eta gurekin da Koldo Almandoz esan da bezala, lehenago galetu behar dizu, kantuarekin asko murgildu gotegaren film labur honetan, edo anekdotikoagoa den komposizio horretan. Bueno, sincero izan behar badut, hasiera batetan uste baino anekdotikoagoa zen, ez? Berez izenburuari ondo zegokiolako, kantuak ere izenburura eraman gintuelako, baina hor pelikulak badauka nolabaiteko ez dakit, kontraesan bat, ez? Pelikula euskera hutsean izan da ere izenburua kantu honetatik dator, ez? Eta Quebrantos izenburua duelako. Baina justu hori, ematen zigun nolabaiteko ez dakit aitzakia, baina aukera, pelikula guk nahi genuen moduan izendatzeko. Ze bai Mariari eta bai bioi iruditzen zitzaigun Quebrantos hitza euskeraz izan liteke arrakala edo austura, baina gazteleraz dituen esan nahi eta esamoldeak konotazio gehiago ditu, eta pelikularekin konotazio horiek oso proposatzen. Irratigrafia edo orderaz akaso hitzjokoa hobeto ulertzen da, radiografia irratsaio batetik, hain zuzen ere, irratiko faktoria saiotik, bertan egindako elkarrizketa batetik abiatzen delako, eta elkarrizketa horren zati batzuk hartu, eta hori zinematografizatu duzue, edo horrelako zerbait Koldo. Bai, eta, gainera, aurreko elkarrizketaren amaiera besterik ez dutentzun, baina pixkatortik doa, guk ez genuena nahi izan elkarrizketa horretatik abiatuta pelikula bat egin nahi. Baizik eta elkarrizketa bera, irrati formatu bera ere izan zedin pixkat ardatz, eta gero guk hori nolabait osatu irudiekin, edo guk gure, elkarrizketa horrek eramaten gintuen mundu hoiekin, ez? Baina oso argi geneukan hasiera-hasieratik elkarrizketak garrantzia zuela. Eta hori gainera oso, bitxia izan zen nik elkarrizketa hau Mariari erakutsi nionean, niretzat elkarrizketa horretan esanguratsuena zen pixka teknologiak, emakume honek teknologia eta legeak sortzen duten itzale eremu horretan bizi duen beldurra eta kondena bikoitza eta guzti hori, eta bapatean Mariak esan zidan, ez? Eta elkarrizketatzailearen figura ere hor, elkarrizketa horretan, eta nien nintzen ez da jabetu ere egin, ez? Hori elkarrizketa horretan, zegoela norbait galderak egiten, eta elkarrizketa egina hala, nola galdera horiek gero eta murritzagoak ziren, eta gero eta desagertzen joan zen maite, ez? Zion ziortzarizketan, eta etzekin ez da zer galdetu ere, besteak kontatzen zuenaren hildotik. Eta horregatik pentsatu genuen irrati formatuak, irratiak ere bazuela garrantzia. Artola eta Ziortza Linares, aipatzen ari ginen, bertan protagonista edo, eta lehen Joseba Berizaini galdetzen genioen ez askotan zinean irudiari, soinua, musika jarri egiten zaiola, eta horrek aldatzen duela, nolabait ura ulertzeko modua. Esango genuke, edo behintzat hola iruditu zaigu, gaur elkarrekin berriro ikusi dugu, film laburra, irratizko edo soinuzko errealitate horri gehitu diozuela. Kontrako bidea, ez, oiko moduan, edo behintzat Josebarekin hitz egiten genuen oiko bide hori hankazbora jarri duzuela, eta doinuari irudi hartzea, eta horrekin ere, doitu, osatu, konplexuago egin, dagoeneko bere kabuz oso pixuzko elkarrizketa den hori. Bai, hori zan helburua. Askotan gertatzen zaiguna ere ez, kontrako bidea egiten dugunean, beti irudiari ematen dugu garrantzia, irudiekin kontatzen dugu, eta gero nolabait irudiri soinua jartzeko joera izaten dugu. Neri ez zait hori bat ere gustatzen. Ni saiatzen nire pelikuletan musika edo soinua egon behar badu, bere kabuz egon behar duela. Ezin duela izan osagarri bat edo azpimarratzeko zerbait. Ezin du besterik gabe emozion menpe egindako zerbait. Ez ni Logandu Fresh montatzailearekin askotan hitz egiten dudanean, barri egiten dugu, ez? Alako sekuentzia emotibo batean gaudenean, ez orain biolinak eta pianoa. Edo sekuentzia portiz batean gaudenean, orain timbalak eta trompetak, ez? Mekanismo truko horietatik alde egiten saiatzen gea.
Eta kasu honetan, kontrakoa zen bidea, soinu banda bageneukan nolabait esan da, eta gero honi irudia jarri behar genizkion, eta saiatu garena da ere, irudi horiek ez zitezen izan besterik gabe elkarrezketa azpimarratu, edo nolabait emotibo bihurtuko luketenak, baizik eta beste geruza batzuk edo ematen, saiatu gera, gero emaitza, hor dago, eta batzuei zerbait irudiko zaie, beste batzuei beste zerbait, baina, bueno, ez dakit, azken finean ere divertitzea da. Gauzak, bueno, erronkak, ez? Nolabait lan hauek interesgarri egiten dutena eta batez ere laburmetraiak, esparru komertzialetik kanpo daudenak da, nolabait divertitu hartzera hau egiten, ez? Eta erronkak hartu eta kasu honetan adibidez Mariarekin lanean, elkar xaxatu eta pikatu eta horrela eta bestea eta nola egingo zenuke hau eta bueno, bestela ez, ohiko zerbait egiteko ere, bueno, ez dakit. Nik gaiari eutxiko nioke, bai, asko interesatzen zait, gaiaren aukereta, bueno, pentsatzen dut esan bezala irratian entzun zenuelako, baina, bueno, ez da ohikoa, ez gai horri horrela eustea, eta ez, gero joku horiek, eta, bueno, sorkuntza prozesu horretan, ez, horrelako askatasuna azaltzea, ez, oso interesgarria iruditzen zait. Zuk esan izan dezu, izkutatzen dugun hori dela benetan definitzen gaituena, eta ez dakit esan dezaketen ozen, zeren inguruan hitz egiten ari garen, bai, bueno, emankumearen kontrako, indarkeria aipatzen da, oso nabarmen, eta zuek agerian jartzen dezuen, hori, mendetan izkutatu den hori. Bai, hala da, baina nik uste, eta berriro ere onartu behar dut. Nik elkarrizketa hau kotxean indoala entzun nuen, eta oso krudela da onartzea, baina hasi nintzen elkarrizketa entzuten, eta nire buruak nolabait esaten zuen, bueno, beste ikusi, tratu txarren inguruko beste elkarrizketa bat. Ez? Badakit guztiak direla kasu bakoitza da kasu beldurgarri bat, baina nolabait ere anestesia moduko bat bizi dugu, ez, gaia honen inguruan. Ni ari nintzen entzuten, baina entzuten nuen, beste bat entzungo, beste bat entzutera noa, ez, pixkat horrela automatikoa jarrita. Batean teknologiaren gaia aipatu zuten arte, ez, pulserena, nola, ziortzak, niri batean beldurrezko pelikula batean bihurtu zuen elkarrezketa hori izan zen, nola aipatzen zuen, berak jasaten zituen segurtasun neurriak nola berari eragiten zioten bere tratutxar emailari baino. Nola bera bizi zen, nolabait kartzela batean besteak eraso ez ezan. Askatasuna eman behar liokeenak nola oprimitzen zuen. Ba, eta kontatzen zituen gauz oso detaile txikiak, baina batean esaten zuen, ni beti egon behar naiz pentsatzen ea beak kargadorea kargatzen jartzen duen edo ez. Edo nik geratzen manaiz bateriarek gabe, pentsatu behar taberna batera sartu, eta han geratu behar naizela karga edo iristen ez etxeko garajera, eta horrez seinalea galtzen da, eta berak badaki hori, orduan nik garajera iristen naizen bakoitzean, badakit bera horra zaldu daitekela, berak ere badakielako hor seinalea, orduan bapatean, ohiko gai bat zena, niri, bueno, zerbait berezia, berria iruditu zitzaidan, eta esaten dute, ez dut onartzen hau, nahiko txungoa da, horrela onartzea. Ez, baina eskertzen da zure zintzotasuna, jende askori pasatzen zaiolako, hau da gai bat nik asko lantzen detena, eta ohikoena horixe da. Ez, jendeak azkenean zatu, bueno, beste bat. Eta da falta zaigulako akaso, bueno, ez, genero perspektiba hori, eta baita haratago joatea. Eta hori rebektimizatu egiten du, ez, pertsona zuk diozuna. Bai, guztos, kasu honetan gaina hau gertatzen da, ze guk ez dugu pelikulan erakutsi, baina, bueno, ziortza kontatzezun, bere senarroiak egin izan dizkion eraso fizikoagoak, beste gauza fizikoagoak izanak, guretzat beldurgarriagoak izan daitezkenak, ez? Baina guri benetan beldurgarri iruditzen zitzaiguna zen, egunerakotasun hori nola bizi daiteken horrela, ez? Nola bizi zintezkeen aparato batzuen menpe, aparatoak kargatzen dezunaren menpe edo ez, edo GPS-ak funtzionatzen duen edo ez. Eta, bueno, horregatik iruditu zitzaigun hor bat zegoela historia bat, edo bintzat, historia honi heltzeko bide berri bat. Ze oso argi geneukan zertaz hitz egin nahi genuen, oso argi geneukan ere haiek hitz egingo zutela, batez ere ziortzak hitz egingo zuela, baina, bueno, guk nik batzutan aipatzen dut, eta honekin ere kontrasenak ditute, aipatzen dut panfleto hitza. Ez genuela panfleto bat egin nahi. Askotan igual panfletoak egin behar dira. Ez daukate zer panfletoaren kontra, baina
hain justu lehen aipatutako errazkeri horretan, edo, bueno, beste filme bat, ez maltratuen inguruan, bueno, saiatu gara behintzat, beste bat izan zedin, baina ez beste bat molde, ez dakit, amarillista edo sensazionalista horretatik, baizik eta, bueno, beste bide batzuk jorratzen. 2 urte, behar izan dituzue elkarrizketa hau film labur bilakatu arte. Gezurra dirudi, Mezi izan do. Bertsio asko izan dira, kostatu zitzaizuen tonua aurkitzea? Bai, gero berez hasi ginenean, nahiko, ez dakit azkar, baina bai, gustu hartu genion lanari. Nik onartu behar dut, nik urtebete eman nuela aitzakia jartzen pelikula egiten ez hasteko. Honen prozesu izan zen, nik entzunen hau irratian, eta esan nuen, hostia, Mariari erakutsiko diot. Erakutsi nion, esan nion, zerbait egin liteke honekin da, eta baiez erabaki genuen. Baina gero ni junitzen, baloia kanpora botatzen, nuen nahi gai honen inguruan zerbait egitea, ze iruditzen zitzaidan zen, como, bueno, orain zer da, modan, ez dakit modan, edo, ez, errazkerian ez erortzea. Da askotan ere obsesiotako bat, ez? Eta orduan, ez da, bueno, ingo dut pelikula bat emigratzaileen inguruan, tratu txarren inguruan, ez da, gai sozial ohiko hoietak, orduan, baztertzen junitzen jakinik egin nahi nuela. Baina egin nahi nuen, topatzen ba nuen zer esateko zerbait, ez? Edo behintzat esateko modu berri bat edo. Orduan, niri batez ere hori da kostatu zitzaidana. Eta egia da, hor gero Mariak momentu batetik aurrera esan zuela, ez? Bueno, guazen, bakoitza bere aldetik materialak, ideak eta biltzea, gero jarriko ditugunean eta hasiko gara. Hasiko gara, pixkat hori ez, mani martxa ematen. Eta, bueno, berak izan zuen hor indar hori, hasiera horretan horri eusteko, eta ja, prozesuan hasten zeanean, gauza batek beste batetara eramaten zaitu, nik hasiera batetan ez, obsesionatuak xaguzarrekin. Esaten genuen, GPS-a, seinaleak, radarrak, xaguzarrak, egon nintzen, xaguzarrak filmatzen, beraztegikoko batean, ezakitzen golako, eta gero ez daude pelikula, baina, bueno, behintzat, prozesu horretan jasi ginenean, bueno, 2 urteko prozesu bat da, baina ez dire izan 2 urte horretara dedikatuak jakin. Nik uste badala zerbait garrantzitsua zuk nola baita zeharkan aipatu ezuna eta hain ohikoa bihurtzen diren gai hauek, ze ezoiko diren pertsonalizatzen direnean, ez da? Zezu azkenean emakume hori entzun zenuenen, esan zenuen, bale, hau ez da ohikoa, hau ez da generala. Guzti zala da, eta gero gainera, claro, pelikula honek eramaten zaituena da, ziortza berarekin hitz egitea, esatea zu entzun dut zure elkarrezketa, gustatuko litzaizuke zerbait egitea, ze iruditzen zaizu, eta orduan arekin ere hitz egitea, eta kontatzen dizkizu beste, gertatu zaizkien beste 1000 gertakizun, beste 1000 pelikuletarako emango luketenak, eta hori betikoa da, bueno, kasu honetan, tratu txarrak, titular gisa irakurtzen dituzunean, dira tratu txarrak. Ziortza Linaresekin hitz egiten duzunean, ja dira bere tratu txarrak. Eta berak ahots batekin kontatzen dizkizu, eta beste gauza bat dira, ez? Emigrazioaren gaia da, etorkin bat ezagutu, haren gora berak ezagutzen dituzun arte, eta errepente jartzen diozu, aurpegia, ahotsa, familia, gertatzen dena da, egia dela hori, nolabait bilatzen dugula, ez? Nolabaiteko justifikazio bat, nik neuk bilatzen duan moduan, esan dizuet, ez detorrelako gai bat jorratu nahi, errazkerian ez erortzeagatik. Askotan da ere, bueno, ez ezulako nahi, horako mundu batean sartu, eta horrek sortzen dizkizun, gora berak asumitu. Zinegonak, ez? Bai, horrela izaten da bai. Hortxari gara Quebrantosen inguruan, baina dagoeneko Koldo Almandoz badabil urrengo lanetan murgilduta, atzean batzuk utzita, oreinaren estreno eta distribuzio eta jaialdi festa guzti hori, etzen duela inbeste amaitu Koldo, eta dagoeneko, bueno, tartean zinemaldi hontan orkesten ari zarena, eta minitelesail bat ere ETB-erako egiten ari zareten ondarrauak hori osatzen ari zara. Tarte asko izan dira horredian, akaso konfinamentuak sortutakoa, edo dena oso bata besteren atzetik izan da, akaso nahi bezain beste ez? Bueno, ez dakit, kuriosoa da nola ikusten den kanpotik eta nola ikusten den barrutik, ez? Kuriosoa da adibidez, guk oreinarekin orain, urrian hasi eta orain dikan Frantzia inguruan proiektzio ezberdinak ditugu, Anesin, Bordelen, toki ezberdinetan, ez? Banaketa derrepente, banaketa sare bat sortu delako eta egongo direlako proiektzio gehiago. Eta gero telesailarena, bueno,
gu orain montatzen ari gera, azaroan erakusteko, baina askotan ikusentzunezko mundu honetan ez dezu egiten nahi dezuna, baizik eta finantzatu dezakezuna. Eta nik adibidez, hau egin dut, hain zuzen ere, aurretik 2 urtetan lantzen egon naizen pelikula bat, azkenean eginan izan ez dudalako. Natasia izeneko pelikula bat, eta hura ezin aurrera atera, eta orduan, hura albo batera usten dezunean, hau egiteko aukera sortu zen, eta badirudi, ibili naizela gauzak, baina, askotan ikusten da, egitea lortzen duzuna, baina bidean hor geratzen dira, nolabaiteko hilotz batzuk, askotan hilotz horiek dira, zuri gehien gustatzen zaizkizunak, edo benetan, zure bihotza eta zure sabela jartzen dezune proiektuak izaten dira, ez? Horrekin ez esan nahi, minisailarekin gustora ez nagoenik, baina, beste formatu bat da, beste presa batekin egina, beste baliabide batzukin egina, eta oso intensoa izan da, izaten ari da. Minitelesaiera joan aurretik, lehen emozioetaz ari ginen, Natasha bezalako proiektu bat albo batera uzten denean, eta hori esan barko duzu, guztiz uzten da alboran, edo beti dagor momenturen batean hau berriro mairakatzeko aukera, zein da emozioa? Badago pixkate aserretik, edo amorrotik, edo decepziotik? Bai, munduarekin aserretze zera, frustraziotik asko, besteek bai eta nik zergatik ez, nik uste guztiok gertatzen zaigula, guztiok pentsatzen degula, merezi duguna, baina gutxiago baloratzen gaituztela. Baina hau da sentimendu universal bat, esango nuke, ez? Eta zinema gintzan bereziki, akaso. Baina nik esango nuke literatura, kultur gintzan, akaso. Baina politikan ere gertatuko da, eta enpresa munduan, eta... Bai, irudipena da frustrazio modukoa, nik deportibidea ez hartzen dut. Osa, ni privilegiatu bat sentitzen naiz mundu honetan, niri gustatzen zaizkidan proiektu moldeak egitea gainera, ez dira erresenak, eta, kapazizaten naiz, aurrera ateratzeko batzuk behintzat. Eta gero bestetik dagoena da hori, azkenean lan egiten kasu honetan proiektu bat, euskeraz dena, euskeraz proiektu bat aurrera ateratzeko oso iturri gutxi dituzu. ETB, Eusko Jaurlaritza, eta akabo, orduan, horietako batek fallo egiten badizu, akabo proiektua. Eta, horrek ere ematen du nolabaiteko amorru moduko bat, baina gero, nik beti, edo saietzen ez pentsatzen, orain egin nuen moduan, eta nik orain egin nuenean, beste batek ez zuen berea egin, nik hau orain ezin izan dut egin, baina beste batek egin du berea, ez? Orduan, azkenean, ez dakit, iruditzen zait, ni jarduten naizen mundu honetan da, inork eskatzen ez dizkigun gauzak egiten ditugu. Eta hori ere beti kontuan izatea, garrantzitsua da. Osea, munduak aurrera egin dezake guk egiten ditugun pelikulerik gabe. Orduan, horrek jartzen zaitu nolabait, ez? Nonbait, eta hortik aurrera, sentitu barzera privilegiatu bat egiten duzun egiteagatik, eta gero frustratzen zerenean ere, gehiegi ez frustratzea. Ez azkenean, ez da ez gertatzen, nik nire pelikula ez eginagatik. Ez dakit inork eskatzen dituen, baina eskertzen dira. Eta horreina esaterako ikusi izanak, nire personalki eman zidan, hola, poz edo goxotasun puntu bat, eta benetan gozatutako lan bat izan zen, eta uste dut, askotan eskatu ez izanak ez duela esan nahi, lanak ero merezi ez duenik, eta gainontzeko gozatzen ez dugunik, beraz, zerbaiterako balio madizu, eutxi horri eta heldu. Ez eta esaten modu negatibo edo pesimista batetik, ez? Ni beti nire buru izan dut, pesimista aktibo zat. Hori, ez galdu aktibotasun hori bintzat. Baina, nik zinemagintza zaritu naiz, beste bat gauzekin ere gertatzen da, ez? Orduan, hori argi edo hori bintzat pentsatzen dezun momentutik, gauzak erresagoak dira. Bestela oso erraza da pentsatzea, mundu guztia dagoela zure kontra, ez den ere pelikula egin denak anormalak direlako, eta ez dutela ulertzen, kaso askotan zuzera anormala, ez? Pasatzen da, pasatzen da. Bai. Eta behin kontuatzen zeanen gainak pixo handiak entzezu gainetik. Bai, adinak dituen gauzon horietako. Hori da. Bueno, agurtu horretik, ondarra otan, minitelesaia, Txintxua Filmsek eta ETBek elkarlanean egindako thriller poliziakoa, suspensea, eta Koldo Elmando zen sinadurarekin. Thrillerra, suspensea, ondo ari gara, hortik doa? Bai, hortik doa. Poliziako bat da, noir investigazio bat, ez? Norbait desagertu da, eta hura topatzera bidaltzen duten inspektore baten historia kontatzen du, ez? Hiri handi batetik, Bilbo bezalako hiri handi batetik, Bizkaiako kostaldeko herri batetara bidaltzen duten emakume inspektore baten historia, eta, 4 kapitulutan gertatzen dena, ez? Hor
lan egiteko modu eta oso intenso izan da, oso egun gutxitan filmatu beharreko lan bat izan da, eta askotan hori, ez, horrek ematen dizuan morru pixka bat, ikusten dezunean, ez, orain parean daukadan kartela handi hau, ez, eta pentsatzea guk gure telesail guzti egin dugula, honen kapitulo baten presupuesto erdiarekin, bai alako, esan ere. Hori galdetu behar nizune, munduran ari garela ikusten, ez, zinematografiatik egiten diren telesaiak, zinemagintzaren erramintak eta aurrekontuak iristen ari direla, eta euskaraz ere, eta euskeratik iritsi ote den, baina noski. Hemen badaude maila asko, eta batez ere, esango nuke Euskal Zinemagintzak urtetan erakutsi duen mailarekin eta nazioartean eta jasotako sariekin zalantza handirik ez dugula Euskal Industriaz eta Euskal Zinemagileen inguruan, hor diru pixkat jarri behar dela, eta horrek eramango gintuzkela euskarazko nazioartean ikusten ditugun telesai hoien mailara. Ez dakit hurbiltzeko aukera izan duzun, Koldo, edo izan duzuelna sentsazioa daukazun, edo badagoen hor oraindik ez distantzia bat. Nien ez iguala proposena hori esateko, ze, klaro, nineko egin dut, eta, gure semetxoa da, ez? Nik esango duan gauza bakarra da, lan egin dudala ohiko lan taldearekin, ez? Argazki zuzendaritzan, Arazne soinuan, aktoreen aldetik ere, kriston lan egin dute. Kriston implikazioa egonda, bai lantalde tekniko eta lantalde artistikoaren aldetik. Beren implikazio eta lan jarrerarik gabe, ezin esko litzateke egin duguna egitea. Claro, depende zerekin konparatzezun. Nik uste duina baino duinagoa geratuko dela eta kalitatezko zerbait dela. Gaizki dago ere, nik horrela. Koldo Almando zagurtu egingo dugu, zinemaldiaren indik geratzen zaio, zertxo baite gozatzeko, eta aukera baduzun, nahi dituzun filmak ikusi eta gozatzeko, eta batez ere, aurten udazkenean estrenatuko den Ondar ahoak telesail hori jarraituko dugu gertutik, eta akaso berriz ere, esango diguzu, Koldo, esango dizugu, ezatoz, orain bai hitz egingo dugu, duintasun hontaz, eta gustatu zaigunaren bidetik aztertuko dugu, gustatzen bazaigut. Estela, esango dizugu, hori da. Pixkat, ez zaigu bat ere gustatu. Atoz. Segituan izango da Imanol G. Gurrutxaga, atzo etorri zen hona esaten, akelarri ikusi dut, eta ez zait, gustatu hau gidoia bestea, eta gaur esan digu, bida, limbo ikusi dut, eta asko gustatu zait. Venga, iritzi guztiak onartzen ditugu, hemen, eta udazkenean estrenatuko den Ondarra hotan horren zai, geratuko gara, gaur oso udazkeneko jantzi garelako gainera. Udazkenaria sarrera eman diogu, eta Benitoren udazken koloretan honekin agurtuko dugu Koldo Almandoz, eta segituan dira gurean. Oian Amaritorena, Imanol González Gurrutxaga, eta Marcos Esteban, reggae rapeatu bat prestatu digu, politikari erreparatzeko, nik enuke bat ere galduko, oraintxe garazuekin. Koldo Almandoz, eskerrik asko. Laster arte. Eskuratu oztua, xume bezain ere, hain soia bereriotzea, zuaiz guztiaren bizkortasunez, hain betea, non erortze honen duintasuna, irikantatzera narama. Berriro zuaitzari sonatzaio kezkaturikote joate askearen oparotasune beti kontasunaren irria zirudi irria zirudi. Katibuna du kandenbora bere baitan egositzako ametsetaz isekaz
Bailegoa nere baitako ametxetaz isekaz bailegoa. Udazken koloreta landen lurrinak zeharkatuz ita zoroit taigana. Ja, mikroak irikitzen hasitan egon. Familia handia elkartu dugula hemen hartu eskuarekin, Marcos Esteban, lasai. Atera mikroa beretu egitik, lasai. Ohitura gatik, gehien bat. Arratsaldeon eta ongitorri. Mila esker, arratsaldeon. Imanol González Gurrutxaga, arratsaldeon ongitorri. Arratsaldeon. Eta Oiana Maritorena, zuri ere. Gaur beste mikroakin ari zara, beraz hori goruntz bota, beldorri gabe. Begira. Bai, ari, esan nizun atzo, probak egiten ari ginela eta... Urbildu eta gaur bazpare hortan hain. Baina, atzo, esan nizun atzo esan probatan ebila eta ez dela gustatzen asko mikrori. Hori, probatu dugu, eta tira, nila ez da egit, nondik goazen ere zinemaldiari heldu behar diogu, Oiana Maritoren eta Maitena Salines gurean ditugula, aipatu du sekretutxo batzuk kontatu behar ditugula. Bueno, urtetan, talde berdinan aritu zarete, zinemaldian, pelikulen osteko solasaldiak idatzen. Beida, planoa eta den aldatuko dut, biok sartu gaitezen. Bestela, plano orokorra pantai orokorrera mango. Jazta, behintzet hor gaude. Osondo. Bueno, aurten berriz, aipatu diguleno Maitenak, bera, alboko taldean dagoela, entrevista konkretu eta laburrago eta zehatzago batzuk egiten, baina hor zapiltzate. Banbalin artean edo zine aretoaren atzekaldeko horietan, entzatzen ez, estrespean askotan lanean, azken orduan jakin gabe zer eta nola landu. Adrenalina, ez esangoet, adrenalina topera. Zitzen dago ez da? Nik ez dakit den nire urteko asterik urdurien pasatzen duten astia. Kuriosoa da, oso urduri jartzen naiz. Oain esaten dezula nerea izan daiteke ere bai. Nik uste dela, niri gertatzen zaidala, ez, antzerki bat iten aizanen edo, gidoia zu kontrolpean daukazu dena. Testua, mugimenduak eta baina hemen, ez dago ezer zure kontrolpian, ez? Edozein galde dezake edozein hizkuntzatan, gonbidatu batek esan dezake ez dakiz zer, hori nola bideratu, galdera luze bat nola moztu, eta horrek... Bueno, samarra daukeu, guk salatan eoten gehala, bueno, ni honez baita zuekin laurtez salatan, eta solasaldiak egiten ditugu, ez bakarrik, eta orduan hor bizitza sortatzen da, ez? Eta eozin momentutan, 3 hizkuntzatan ari gea, euskeraz, ingelesez eta gazteleraz, beraz, bueno, hori itxen degola pupurri bat, etortzen zaizu bat, itzeaiken auskalo, adibidez, demagun ez dakit Israelen inguruan, eta hango politika, eta zu batean, euskeratu barra dugu inglesetik, eta, bueno, momentu kuriosoak sortatzen. Baina politia da. Ba, oso ungigarria. Engantxatu iten do. Adiktakea. Bai, egia esan, nik batzen dut txikitatik, ikusten ditunean solasaldiak, esaten nun, ze politia ez? Eta askotan, zinemali denetaik ikusten da, hori, bueno, badakizue. Eta pelikula asko ulertzen dituzu, edo beste modu batera ikusten dituzu, solasaldiak entzun ondoren. Eta orduan horren parte izatean ikuste, ez dakit oso politia dela, nik behintzatola bizidet. Eta beraiek ere datozelako oso urduri, askotan pentsatzen dugu ez, sortzaileak eta artistak eta, bueno, ez, datozela... Ja, lasai, dena kontrolpean. Ez, eta askotan, gu baino okerra egoten askoz ere, guk lasaitzen ditugu, eta hor ikusten duzu, gizatasun hori, ez, hain ederra den hori, eta ulertzen duzu, hori, pelikularen atzean dagoen xarma, beraiek irudikatzen dutela, eta hori magia da. Bai, eta nik asko eskertzen dutela horregotia, galderak egiten dizkiezunean, eta nola begiratzen zaituzten, nik uste oso monumentu politia sortzen dira hor. Zora intxo Ianak horrek etorri zara, mama, pelikulatik? Bai, ikusi dut. Gustatu zaizu? Gustora ikusi dut, oso motza da, ordu bete inguruko pelikula bat, argentinarra da zuzendaria, Sol, Berruezo, eta kontatzen du pixka bat, neskatila batzuen egoera, haurtzarotik nerabezarera edo nola egiten duten aldaketa hori, nola dauden, ze galdera, ze beldur sortzen zaizkien, ondo txukuna irutu zait, gustora ikusi dut, eta gero bera entzutea, eta aurten kurioso irutzen nahi zait, zuzendari asko emakumeak, eta batzuk oso gazteak. Atzo ikusi nun bat, eta gaurzuk izan dezu 20 urtekoa, eta honek ere 23 edo 24. 20 urtekoa, 15 urtekin hasi zala bere gidoia idazten, eta berak egin du, lehenbiziko, zuzendu egin du, protagonistetako bada, eta gidoia berea da. Eta Toronton, Cannesen, eta hemen,
saritua. Saritua izan behar da, izan daiteke edo behintzat kompetizio bat lehian dago, lehian dago. Akaso emakume zinemagilleen kopuruari erreparatuta, sail ofizialak izan du aurten defizit puntu hori, ez? Zinemaldi orokorren hartzen badugu, bai, baina sail ofizialean akaso oraindik hor badago, akaso ez da gertatu, ez? Eta ez du bestelakorik, baina egia da... Bai, parte hori guk ez dugu ezagutzen, gu beti iristen gelako bukaeran, orduan ezin dugu esan, zer pasatzen da nor, baina iruditzen zait beti ere, nire sensazioa da, eta Oiana zuri berdin pasatzen zaizun, hori lehen aipatu deuna, ez? Kutsu, sozial, haundia izaten dute pelikulek. Beti ere badagor errebindikazio bat, ez, hausnarketa bat, badagor, ez, dakitez, zerbait esateko, ez? Eta posizionamendu bat badago zinemaldiren aldetik, beti ere nik uste dut giza eskubideak, ez, beste aldera. Bai, egia esan, niri normalean Horizontes Latinos adibidez asko tokatzen zait, Horizonteseko pelikule beti izaten dute agian kutsu hori, baina zuzendari berrietan ere bai, zinemiran aurten dokumental asko ere adibidez, eta bai, nik uste zinemaldiak oroar baduela kutsu hori, agian sail ofizialean hainbeste, nik ez dakitze gu sail ofiziala hainbeste ez dugu kontrolatzen, baina besteetan akaso, bai. Aurten, estrenatzen daigea, esan barra daukegu, bueno, atzean ikusten dituzue bi kubo hauek, bale, hau handia da K bat, eta beste da K bi. Kabin. Eta gu, normalan kabinotan, gure txokoa hause izatea, bai? Guain, noiz benka, itxen dut, eta hemen egiten ditugu, aurkezpenak. Eta guretzako da, ez, koskortzen ari gian seinale. Bai, koskortzen. Baza desango izuet, gaur, estudiontan garenetako batek esan du, jaiozen urtean estrenatu zela Goenkale. Zein izan daiteke? Baina, are gehiago esango dizuet. Esango nuke, badagoela estudiontan jaio denik ia Goenkalea maituta zegoela. Ez hori 2014an izan zan. Hori gortarako 6 urteko norbait behar. Bueno. Beraz, ni gehiago zuen taldean jarriko naiz, lasai, ez daukat bestaldera joatiko ningo intentziorik, baina, goiuri da, zu 94koa zea. Eta zu, Imanol? 97. Ene. Ni beti dago sensazioa, 80etatik aurrera ez da inorte jo jaio. Uste baietz. Hor gelditu nintzen. Bai. Bueno, eta Imanol González Gurrutxagak, beraz, zema oskezu Imanol Lorentxio, 1, 2, 3, 4. Ja, koskortzen aizea zure, bai? Hori da. 25 gertuatzen, pixkanaka. Eta atzo, lasai. Oain poliki jutetu, gio jazkarra baztetu jutetu. Bueno, eta konturatzerako, 20 urterekin, bere bigarren filme laburra estrenatzear du Imanol González Gurrutxagak, hainbat bideo musikal, bideoklip eta bestelako lanak ere egin ditu, baina aste honetan gurean zinemaldiari erreparatzeko eskaera egin genion, atzo, akelarre hola pixkat astindu zuen, baina uste dut gaur beste iritzi batekin, edo gustokoago izan zaizun film batekin zatu zela. Gaur jatorrago nator. Osondo. Ze pasa zaizun atzo, emozioetan, Nik uste hori, torri nintzala korrikan, honeaino, iritsi ez dakit. Baina, bai, gaur pixkala saiago nago, gaina nire bai, mama ikustetin nator, eta bai, gustatu zait. Baina Limbotaz hitz egin izan igun bereziki, ez? Apuntatuet Ben Sharrock zuzendaria. Pikadero egin zuena. Saiatu naiz guain arte, egun hauetan ikusten Pikadero zelenagoen nuken ikusita, ez de demorako eki. Orduan, guaingoz Limboz bakarrik komendatuko dizu. Limbo gustatu zaizu, eta uste dut gainera mai hontan zaudenetatik batzuk maiten azuk ikusi duzula, eta zuri ere gustatu zaizula. Bueno, ikusi eta elkarrizketatu dituk New Directors Zaian Baibera eta protagonista Amir Al-Masri. Ez dakizu, badakizu protagonista gainea La Guerra de las Galaxiasen atera, omen dela? Omen da, bai, nivel oso altuko aktorea, oso trebea, eta baino bai, esan nahi kontrastatu iten dula, ikusten duzu pelikula, eta ez dut zer ikusirik horrekin. Horpegi baina ez zet oso ezagun hain. Berexia badauke, bai da hori rasgo oso berezia dauzkela, baina ezagun ez zaitin. Bueno, fotogramasek esan du, dala, la mayuskulatan, la pelikula del Zinemaldi. Zinemaldiko pelikula. Ni ezin naiz lerrotu. Ezin duzu? Ezin dut lerrotu, baina esamarra dauke, bai, nire gogokoenen artean badagoela, zoragarria. Bai, eta gazteriaren epaimaien artean, bai... Bueno, hori zute ipatu, gazteria epaimailean, ere bazara, jide.
Bai, horregatik nator pelikula hori ikustetik. Claro, bai. Eta bai, uste dut, 8,75 atera dula Limbo. Wow, hori asko da, Bai, beste urtetan ez da puntuaketan inaltu izaten. Eta beste batzuk baita jarraitzen dute, baina esango nuke urrengoak 7 eta piko. Dula, 8 uste dut ez dula inorrek. Beraz, buruan, lasterketa buruan. Nik orain turreko klitxea dauzkat. Bueno, kontatzei guzu pixkat. Hori, Limbori buruz? A ber, Limbo, zehazki hori, spoilerik egin gabe, da mutil kanpotar barren, ezakitzea nongoa den. Gaibea Siriakoa da. Hori da. Mutiko gazte, ezakitzen bat urte okiko ditun, ze gaizki preparatzen. Bueno, lasai, ni hemen nago. Gauzat egingo dugu. 30 segundutan, Maitena, kokatu iguzu pelikula, mesedez. Vale, Limbo, bueno, bere kokalekua dauke Eskoziako irla txiki batean. Bertan imaginakotuko duzuen moduan, hotz asko egiten du, eta bertara iristen dira, kanpotar batzuk ilegalak direnak, edo ilegalak deitzen dizkigunak, ezta? Siriatik batzuk, Afrikatik, Nigeria, protagonista bera, bai, siriarra da, hauntza iristen da, bea musikaria da, eta bertan daude, nola esango nuke, utzita bezala, ez? Beti lege... Ondari zara baino, kontuz spoilerrekin, Bai, ez horregatik lasai, hasieratik hori ikusten da, eta ez dut gehiago esango. Baina, mai gainean jartzen du hori, zergatik pertsona batzuk diren ilegalak, zergatik legalak, eta limbo horretan gelditzen direla alegia, alegalidade horretan, ez? Limbo bat sortzen dela, eta limbo horrek gizaki horietan duen eragina, nola pairatzen duten hori, ez da? Bai. Vale, orain, pelikula kokatuta zein, Manolei, ez diogu eskatu pelikula kokatzeko, eskatu diogu pelikulak analizatzeko oso cinematografikotik. Bueno, zer du ona edo ze gustatu zaizu pelikula honetatik? Hasiera batetik, atzokoarekin errepikatuta, argazkia aipatu nahiko nuke. Argazki aldetik iruditzen zait tratamentu oso landu bat daola. Ez dakit, modu batea zuzendariak beak bere aurreko filmetik ikusten da estilo oso markatu bat dula eta gauzak oso garbi ditula. Eta modu batea gogoratu dit Wes Andersonen pelikuleta, ezagutuko duzue, Gran Hotel Budapest. Bai, hori, gehien bat... Eskindome eta bestelako titulak, bai. Gehien bat, kamera oso frontalak, dena oso ondo nivelatuta, umore visuala erabiltzen duelako baita momentu askotan, bai Wes Andersonek eta bai benek. Eta hori, alde batetik, esango nuke argazki aldetik, dala hasiera baten formatu aldaketa, bukaralden formatu aldaketa bat dago, ez da, spoilera inongoa, baina hori, dena dago oso ondo pentsatuta, dena dijoa pertsonaiekin bat, ze azken finean pertsonaia principal bat dago historia jarraitzen duena, baina egia da ondo jarraitzen dituzten pertsonaiak oso garrantzitsua diala. Eta beak esan duen bezala, dauden modu batea, limbo batean bezala. Eta ikusten dizu pixkanaka sutilki, batzuk oso evidente, baina beste batzuk pixkanaka bakartzen ari diala, ez? Hasiera batean ikusten duzu klase moduko baten, ze hori, beraiek 24 orduak pasatzen dituzte, ez dira herri hortatik ateratzen, orduan daukete tutore moduko batzuk, pelikula horra hasten dela eta komediakin hasten dela, nun hasiera baten ikusten dituzun jende pila bat dagoela eserita, baina pelikula jarraitzen doan ninen pertsona gutxigo ikusten dituzu. Eta alde batetik hori, iruditzen zaiten oso interesgarria nola gauza pila bat kontatzen ditun zuzenean kontatu gabe, ez? Beha kontatu bezala limbo moduko batean daude, ez dia legala, baina ez da ilegala ez da zekaro. Hori nork esaten du, ez? Nork zehazten du nor den ilegala edo nor ez denez. Orduan, hori, iruditu zait argazki aldetik, bai, aipatu nahiko nuke hori Wes Andersonen referentzia. Aipatu duzun, formatu aldaketa horretan ere, Gran Hotel Budapesteko kerrezpanaiz egiten du. Eskopetik 4 tercios edo lau irurenera aldaketa hori, ez da? Egia da, pelikula honetan dramatikoki indarra handi ematen diola, ze aldaketa hori justu dator pertsonaiak aldaketa handi bat ematen duen. Eta egia esan, bai Gran Hotel Budapesten esango nuke bai aldaketa daola, baina uste dut gehiago dala errekurso dramatiko temporala. Igual, Gran Hotel Budapest, aipatzearen, daude 3 historio. Antemporala da bai, egia da. Daude 3 historia, bate kontatzen du beste bat, historia horren barruan beste historia bat. Atzera doazen enean irudiak karratutzen du. Hori da. Eta hori, Limbon iruditzen zaian, pertsonaia
generalen, pelikula oso dramatikoa da. Dauka pixu dramatiko oso impactante bat, eta egia da, komediak asko laguntzen dula hori pixkat lausotzen edo fintzen, ez? Orduan, esaten nintzen bezala, aktorea bea ere oso ona da, eta, aktorea bea eta inguruko guztiak. Ze hori oso importantea da nire iritziz pertsonaia honetan isiltasunak. Ze ez daude elkarrizketa asko, eta hori baita batzutan eskertzekoa, baina bai egia da isiltasun horietan indar asko daukela pertsonaiak. Eta lehen esaten bezala, bere aurpegiak hainbeste transmititzen du eta hainbesteko esangura du, ez? Hori, bere izten dizkion errasgoiekin, baina bera isiltzen geratzeakin ja nahiko gustura gelditzen zela, ez? Bai. Eta hori, bai, zuk aipatu duzun bezalaxe musikaria da, berta juntzanetik ez du jo, eta orain berriz ez naiz gogoratzen instrumentua zein den. Ez dut esango. Spoiler. Ez ezagun esan. Ez? Bada, instrumentu bat? Bueno, Ez esan. inglesez oud. Ez dakit oud, eta ez dakit gazteleraz horrela dan, eta euskeraz ez dakit. Instrumenta ez duen ezagutzen, da gitarra moduko bat. Bai. Bai, gitarra moduko bat da. Eta bukara arte ez dugu ikusten instrumentua bea, baina bai ikusten dugu bere presentzia, ez dago estutxe baten barruan, eta ikusten dugu ze balio pertsonal duen. Orduan, hori, etorri denetik ez du jo, eta beretzako da, hori, oso importantea instrumentu hori, instrumentu horrek errepresentatzen duen eta gain dituen gatazka horiek kontuan izan da. Orduan, pixkat, argazki alde batera utzita, jantziak eta arteak, papel oso garrantzitsua dauka, ez da oso, ez da gehien bat atentzioa deitzen dizun departamentu bat, baina egia esan oso ondo lagunduta dago eta oso txukuna da. Eta bada zerbait asko errepikatzen dena ez bakarrik Limon, eta ikusiet baita New Directorsen adibidez, zuzendari berrien saian asko ematen da. Eta da, ematen da la kamera al hombro esaten dana, ez? Kamera eramaten dutela, eta horrek ematen dio dokumental kutxu puntxu hori, ez? Freskotasun hori, eta benetakotasun hori ez dakit, ez? Sustatu egiten du. Bai, dago teoria moduko bat, esaten dela 11S ondoren, oso ezagunak intziela, eskuzko kamarako irudia. Gehien bat, gogoratzen dizula gertaera horreta, ez? Azken finen, da garai hartan, joan dela ez beste, izan zen... Zuia jaiota zinen. Ni jaiota zinen. Jendeak, momentu horretan, eskua zuken gauza bakarrak zian, handikamak eta dena ikusten duzu oso modu amater batean, ez? Baina modu batea horre baita errealitate bat ematen du. Orduan, nik uste gaur egun, kamera al hombro efektu hori asko jotzen dela gertutasunera jotzeko. Garai hartatik bat datozen referentziak eta pelikula komertzialetan ikusten da, nik uste dut hori, Nos Directoresen batez ere hartu dala, ez? Estilo moduan eta egia esan oso ondo hartuta egon da. Bai, gordintasun eder bat ematen dio. Ikusiko dugu Limbo. Eta gehiago aztertuko dugu datozen egunetan, oso azkar. Oso azkar. Lehenbiziko sekuentzian, parpila egingo duzuen sekuentzia horretan ateatzen da Sidse Babette Knudsen. Eta zein da Borgen telesaieko protagonista ministra. Ala. Ze batzu badaki frikiak izango ziatela telesaiekin, esamarran nuen. Ni ez asko, baina hemen badira. Bueno, gauzat esango izet, argitu dugu, oud da instrumentu bat daukela egur mota baten izena. Asiatik datorren oso egur preziatuarena. Eta oud egur horrekin egiten den instrumentuari oud edo laud arabea. Alegia, laudaren instrumentu bera da, muti honek jotzen duena. Eta jakin izan manu, akaso lauda ekarriko genuen, baina uste dut Marcos Estebanek lauda ez duela jotzen, ez da? Norbait joko balu horren gainetik abestuko zenuke, baita arabiar itxura hartuta ere. Bai, niri saltza gustatzen zait, eta orduan jareo guztieta sartzen naiz. Baita laudakin edo pianoakin edo doze. Edo danakoarekin, nik pianoarekin ikusi zaitut. Gero gaizki edo ondo itia, hori ja... Hor beste kontua da. Bestek esan behar dute. Bueno, politikatuz kantuarekin itxiko dugu gainezka izan dugun aste artea, hainbat gai izan ditugulako gaur, eta gozada bat izan da zuen guztiokin hemen aritzea, baina hemen zaudetela baliatuta abestu nahi bat duzue, oso abesteko. Aproposa den doinua ekarri du Marcos Estebanek. Esan genion, aizu, politikantuz, inork ez ezala pentsatu, Iker Lauro bare izango dugu, baina jende gehiago salgo taldean, pixkat aldaketak eta bestelakoak sortzen joateko, eta Marcos Estebanek sortu du, esango nuke,
reggae doinuetatik pixkate rap girotik edo egindako kantutxoa edo nolakoa da, Marcos? Ez dakit ondo nolakoa den. Osea, gauza hauek gertatzen dira ja beste estatus batean nagoenean, 14 ordu lan egin, gero etxea juten naiz, eta gauza hauek gertatzen dira. Daude pixkat nire kontrolpetik kanpo. Osea, gertatzen dira beste plano batean. Marabila! Eta gero ni botatzen ditutola, eta... Bueno, izan danakoa, badakigu Samuel L. Jacksonen zoaz popatik hartzera aintzat hartu duela, eta mikroa zutzako, nahi bazu zutitu. Nik uste pixkat, bueno, ohitura dakat beti zutik kantatzeko. Venga, eutxi, hor agenda eta guzti paperean. Kuadernoak ekarri du, bestela oso zaila zan dana. Bai, letra pila dauk horrek. Bueno, estribilloa segituan sartuko zaigu buruan, nahi duena kanta dezala, etxetik ere bai. Mendik ikusten dan. Maitea, zu baizarela erregea, ozen esaten duzunean, Horren bai! Tramzoaz popatik hartzera. Berriro? Jackson maitea, zu baizarela erregea, ozen esaten duzunean, Tramzoaz popatik hartzera. Diruz kositako kauboi, pistoleroa, eskutuko boteren, morro eta txontxonkilloa, virus berria, estatu kolpe bat, globalizazioz kantzita zurean bezgaiztoetan, kaixo nor da, tupe ibiltaria, lekearen gainean, munduko lendakaria, Hollywooddeko esku luzea, esan zure herrian Donald Trump zein da. Ez alda gure herrian Donald Trumpen bat, hortikan iskututan. Jackson Mike zu baizarela erregea, ozen esaten duzunean, Tramzoaz popatik hartzera. Jackson maitea, zu baizarela erregea, ozen esaten duzunean, Tramzoaz popatik hartzera. Ni naiz zaborra gezurrez estaltzen duen hori, Txinaren etxaia den John Wayne berria nauzuni, Israelen checkpointa, Melillako esia, esaidazu zenbat Donald dagoen gure herrian. Israelen checkpointa, Melillako esia, esaidazu zenbat Donald dagoen gure herrian. Maitea, zu baizarela erregea, ozen esaten duzunean, Tramzoaz popatik hartzea. Jackson maitea, Gadenok, zu baizarela erregea, ozen esaten duzunean, Tramzoaz popatik hartzera. Hori da. Denborak ez dit gehiolako. Zoragarria, denbora guri ere ez digo askoz gehiagorako mango, beraz, Maitena Salinaz, mila esker datorren aster arte. Plazerra! Oia Maritorena, bihar arte. Eskerrik asko. Imanol González Gurutxaga, bihar bat duzu ere, gonbiatuta, bihar arte ba.
Goiure zeiza zurire bihar arte. Bihar arte. Eta Marcos, zuri ez da ginoiz egokituko ezaizun berriro, baina mila esker makina bat egin dago. Mila esker. Mila esker, Marcos Esteban hemen izan dugu gurean, alako kantu zoragarria egiten izan ondo, bihar arratsaleko 4etan, bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.